Arrastion, hasi egingo dugu, hau mai inguru hau, mai kadea daukagu, hainbeste jente mai inguruan, eta ona batu gara, berba egiteko influencerrak, sareak, gaur eguneko egoerak, eta euskera zelan lotzen diren, zelan uztartzen diren, hainbat esparrutatik. Hemen daukaguz, hainbat lagun, bakotxa oso proiektu ezberdinetan dabilena, sortzaileak danak, euren arloetan onak danak, eta danon artean ba, berba egingo dugu, ia euskerea, euskera horren presentzia sareetan, sareetan dabilen jentearen gana zelan heldu, ze jente daukagun helburu gure lanakaz, bitartekoak zelangoak diren, pandemia honek zelan eragin dutzuen bakotxari bere arloan, eta abar. Azteko, lehenengo eta behin, aurkeztu egingo zarie, bakotxak aurkeztuko dau bere burua eta bere proiektua, orduan handik hasiko gara ordenan gure badozue, eta bi hiru minutuan bakotxak azaldu, norsaren eta zuen proiektua zein dan eta zelan gobernetan dozuen esan daigun, ez da? Bueno, bazteko, Beñat daukagu, Beñat, Erezuma, hango muturrean, eta, bueno, bazeu hasi, Beñat. Bai, bueno, batzaten dan hori, nire izena Beñat Erezuma da. Hogeita meretzi urte dekotez da, jen giztarranaz. Ondala, lau urte eta piku, euskara satorra izeneko kanal bat sortu neban YouTube-en, oso xumea, bideo batzuk dugu gona basan, euskara erakusteko, ni neuena euskal filologoa, ingenieren naiz, eta segur asko akatzak egon modide bideoetan, baina, bueno, nire intentzina zen, nire asmoa euskara edo YouTube-en entzutea. Hilabete batzuk egon nintzen bideoak igoten, inori ezer esan barik, eta, bueno, arrera txiki bat ezkiren. Urte bete edo geratutu egin eban, proiektue lehenengo alaba jaio zelako, eta handik urte betera ikusin eban, bueno, YouTube-eko kanala alde batera itxiki egin eban, eta estadistikak ikusi dut. Da, nire darri durerako, handik urte betera ikusin eban, nahiko bisita eta komentario konzidela. Dordo nera egin eban, bideo hori jorratzea, ez da. Azken hori urteak egonaz bideoak egoten, egun bideo baino gehiago egondo daz, da, bueno, ondo, nik uste eta ondo pentsatzen ebana, baino harrera hobe eukide dabe. Gero pandemian garaian, pentsatzen eban, jan, apur bat nekatut egon nintzen uste dute alde batera utzin eban bideoena eta podcast bat sortzea erabakin eban. Eta, bueno, egon nintzen irula bideo bete podcast saio batzuk igoten. Eta gero bigarren alaba jaio eta geratute dut proiektu orduen irasmoa da dana bere bilera danin jarraitzea podcastaz. Ederto, eskerrik asko. Urrengoa, Tibalt, Alberdin. Ni Tibalt naiz, YouTube-en gitarra euskaraz bezala zautu nahi nazakezue, eta Twitch-en ere kanal bat daukat, tu gitar izena daukana. Eta, bueno, nire proiektua gehien bat hasi zen, ikusten horako YouTube-en gitarra ikasteko aukerarik etzegola euskeraz eta euskal kantekin. Orduan, pixkat hasiera nahiko kutre hasi nintzen, neukere edizio eta grabaketa eta horrelako kontutan ez daukadalako inongo ideiarik. Baina, bueno, ikusita jendea, hori nahiko harrera ona izan zuela lehenengo bideoek eta hasi nintzen pixka bat, hori, bideo bat, egiten nuen urrengo bideoa, urrekoa baina hobea izan zedin. Eta hola xe etorri gara honaino, nire gitar jolea naiz, gitarratik bizi nahi dut, momentuz ez da posible, baina nire helburua hori da, eta hartarako hain naiz ikasten. Eta gehien bat, hori, iruditu zitzaidan, nire jakinduri apur horrekin norbaiti lagundu alba nion, euskeraz gitarra ikasten hasi zedin, betiko kanta ingelesekin edo hasi beharrean, hoxe, eta ez da, askoz gehiago esateko. Nekoa da, ez da gitzi. Ederto, eskerrik asko Tibalt. Urrengoa, Maitane Jungitu. Arratsaldeon, Maitane Jungitu naiz, komunikazioan doktorea, eta oraintxe bertan Game Erauntzi Elkartearen zat lanean ari naiz. Game Erauntzi Elkartearen helburua bideojokoak eta euskara uztartzea da, orain nire lankidea den Garikoitz Larrañagak gehiago hitz egingo digu horri buruz.
Baina aurten ere saiatu gara astindu edo bultzada bat ematen euskal sortzaileei, bai bideojokoei lotuta daudenak eta bai bestelako edukiei lotuta daudenak, batez ere Twitch plataforman. Esaterako 3000 Twitch kanpaina aurrera eraman genuen, Twitchen euskara hizkuntz ofiziala izateko, hau da, retransmisioak egiterakoan, emanaldiak egiterakoan euskara hautatu ahal izateko. Eta beno, oso kanpaina interesgarria burutu genuen, ia dozena baten sortzaileen laguntza izan genuen, gero ikusi dugu nola kanpaina horren ostean sortzaileen Twitchen aritzen diren euskal sortzaileen kopurua bikoiztu egin den, bueno, bertan ere pop guitar izan genuen zuzenekoak egiten, eta horretan jarraituko dugu. Uh-huh. Oso ondo, eskerrik asko. Eta zube, arlo horretatik zatoz, Garikoitz Larrañaga. Hori da, ni gamerautxiko langilez aparte izan nintzen sortzaileetako bat, 2012 urtetikan YouTube-en hainbat bideo igota ditugu, eta kontrolatu ginen bazegoela utxune bat euskaraz bilatzeko bideoak, ezta? Eta idea horrekin sortu genuen bere garaian gamerautxia, baina urteen poderioz pixkanaka transformatzen joan da, eta bideojokoen inguruan ekosistema osoari eragiten saiatzen gara. Bai, industriari begira, garatzaileak, itzulpen gintza tailerrak eta egiteko ideiak ingo de, eta guk ere itzulpenak egiten ditugu, baita ere artikuluak eta horrela informazio, inglesezko informazio izan beren euskara izateko hori web atarian bertan, eta baita ere, kanpaina ezberdinak adibidez aipatu duena, 3000 Twitch, eta horrelako, oza bat, gure nahia azkenean da, bideojokoaren inguruan euskara saritzea zerbait naturala delako eta zabaltzea ez hori posible dela hortan jardutea. Badaukagu komunitate ezberdinak, adibidez, ejemplo gisa Minecraft nahiko modan dagoena, hor euskal zerbitzari propioa daukagu, non euskaraz jolasten den denbora guztian, oso kooperatiboa dena. Eta inguru horretako lanak egiten ditu, gehien bat. Uh-huh. Edato. Ia, beste kaldera joango gara, eta hemen daukagu Andrea, bai, Iruñetik, urrinen zu etorri zara urrinetik, ez da? Bai. Oste dut baietz. Bai, bueno, bai, bueno, Andrea Prospet naiz, baina nire ez izena edo izen artistikoa da emarrapatu da. Marrazkilaria naiz. Eta, bai, Iruñetik nator, baina ni Madrilgoa naiz. Aha. Eta euskar ikastanari naiz, eta ikas prozesuarekin ba, zerbait egin nahi nuen, eta pues, tira batzuk egin nituen ba, horri buruz, akatipikoak edo lako batzak. Eta, bueno, azken alditan, batez ere, konfinamendua eta gero, ba, hasi nintzen egiten, pues, tira batzuk igual autobiografikoagoak edo beste bide desberdinetan sartu nintzen. Eta bueno, ba, bai. Hori da zure esperientzia marrakatuen moduan. Bai. Oso ondo. Jarraituko dugu gero berbaz danok alkarregaz. Urrengoa, etxanez, hemen ordena, Gabi, bai, Gabi de la Maza. Bueno, Zuia. Benunez Gabi de la Maza. Duela 15 urte, hasi nintzen nire lanean, helburu pedagogiko batekin, nire azken 26 urteak irakaskuntza ez formalean izan dira, Euskal Girotxe barnetegian, ana, astean behin etortzen zitzaigun gela bat, hori ikasle talde bat, bere irakaslearekin, eta etortzen ziren euskeraz bizitzera. Orduan, betidanik musika ba, oso importante izan da sentimentua transmititzeko, eta orduan espazio handia zuen barnetegietan. Urteak ziren, bilatzen nuela, era didaktiko eta pedagogiko bat hori lantzeko, beti egiten genuen egunero saiotxo bat ordu erdikoa, hiru laurdenekoa, gero baita momentu guztietan euskal musika presente zegoen. Orduan, 2015ean horra topatu nuen sistema hori ezaguna den, igotzen dudan sistemarekin, karaokea. Orduan, pasatu gen beti azaltzen dut, oso importante izan zela pasatzea egotea txosten batekin eta gu viniloak ipintzen, pasatzea pantaila batean eta denak bizta taldea ikusten, taldeka kantatzen. Eta, ba, bueno, ba, hasi nintzen bideotxo horiek egiten eta 2018an, uste du YouTube sortu zela 2015-2016
kanal dezitaz moduan, eta gero Google-ek erosi zuenean, ba, bihurtu zen ja mota guztietako bideoak igotzeko. Nik 2018an oraindik ni YouTube zer zan idea handirik nuen, baina justo ikasturteko azken txandan, ikasle taldea, oparitzen diguzun CD-an edo DVD-an aparte, ematen diguzun karaokeak, badekozu gehiago eginda, zergatik ez duzu igotzen YouTubera eta horrela guk etxetik ikus dezakegu. Eta horrela sortu zen, gaur egun 2200 bideo euskal musikarekin igo ditu dela, horrek bere eragina du, 120 milioi bizita 13 urtetan, hori, horrekin batera zabaldu du blog bat txantxangorria.eus, eta bueno, horre igual edikatzen du gutxiago, baina hor dekote zerrenda bat karaoke guztiekin eta berestekekin, eta bueno, igual gero aurrerago azalpen gehiago eman dezakegu. Oso ondo, eskerrik asko. Urrengoa, Eduardo, Edu, Gabina. Bai, Gabina, Laudiokoa naiz, Euskaldun Berria, eta nire lana travesti bezala da, lan egitea, Jogurina Boroba. Izan mitzen duen, Harremana daukagun izanean, ataratzen duenean bideoklip bat. Bideoklip bat, eta niretza da, saia handia, bapatea gorda. Ez, eta niretza zuzera da. Aia, ama, Gabriel de la Maza. Ez dakite, nire bizitza denko berezia da, baina bapatean azten naiz Las Felin Italiana egiten travesti bezala, baina nien lehen momentutekan ja egin nahi dituen euskarazko gauzak, eta haiek beti bere helburua zan ezberdina, eta nik erabaki nuen beste bide bat hartzea, eta hori, azken mola honetan, ja bururatu zitzaidan, bebai egitea omentzat, labesteak euskeraz, anistazunari buruz, naiz nik uste dut munduan zehar drag queen bakarra, ez gaztelan, ez inglesez eta hori, hori umentzat egin duen abesti bat da egintzat. Eta lehen, bai, ez dakiz agaiti, baina hori ni naiz eta Euskaldun Berria izan, beti euskara izugarri gustatu zait, eta edukan buruan gauzak egitea. Eta hasi nintzen bi abestirekin edo horrela, eta batean ja ditu ziaten gordizkatzekoek, eta zan ziaten, mesedez egin zeo zer euskeraz, nahi bali mazut, eta nintu, noski baietz. Baina bai azira batetan nahiko zaila zan, ze batean hori travesti bezala eta hauze egin godu honek. Baina azkenean, nire gonez lan egiten dezente, eta horreintze bat, nago jarretzen dut eta osak egiten. Nago sartuta bere kanalean, osala... Zora gardiak egindako. Eta hortik nabil, euskaraz egiten, aliketa gehien, eta nik eramaten ditut gero nire bestiak Sevillara, Torremolinosera, Valladolidera edo Milanera, ze harako lekuetan bebai abestu egin ditut, eta hoi da nire bidea baitzertan. Ederto, eskerrik asko. Eta amaitzeko, Patxi Gezuraga. Patxi. Pobre bat, zaharren maian egotea, zaharren izango gara hemen adituenak, eta horrean adituen aurrean konatzen dut egitea. Patxi Gaztelumendi naiz, eduki sortzaile eta kasetaria. Apa, Maitane. Kaixo da. Gaur ikusten gara ikusten dugu berra dexelkar. Apa, gari. Iepale. Labur-labur esateko, gaur hemen egotearen motiboa, hausena. Blogean idatzitakoak karri daute hona nola baita esateko. 2004ko abenduaren iruan orduan esan askorik ospatzen euskararen eguna, baina egun horretan sortu blog bat euskaraz, eta egun horretan egunkariako auzipetuak Madrilea aldona izan zuten Audientzia Nazionalera besteak beste. Bi urte ziren egunkari etxizutela eta horrendik auzietan zuten. Egun hori ondo gogoratzen dut eta azte buru horretan izan zen Durangoko azoka. Aurretik, 80. hamarkadan argia eta egunkarian aritu nintzen kasetari bezala eta egin irratian ere, 1987an egin dituen Bilboko kronikak arratzaldetan. Oso urte konbulso, zain eta gartazkatuak. Orain memoria mendu ez dauzkat gogoan.
2000-garren urtean, honen herrikide batekin sortu genuen irratia.com, lehenengo aldiz lortu genuen euskarazko irrati digital bat, hau da, euskara eta euskal musika eta gure gaiak interneten bidez zuzenean ematea. Gure helburua esan, globala, gure helburua esan, Zuberoako irrati bat entzunalizatea Bizkaian edo Bizkaiko agotza entzunalizatea ba, mendia esbaino harago. Eta hori 2000-garren urtean egin genuen, gero jakin genuen MP3-ak RSS-a podcasta zirela. Eta duela urte ez asko izan da Time aldizkarenetan berbarik importantena podcast. Guretzat, ia aurreko mendeko kontua da. Orain topatu dut Google-en, albistea 2.0 sortu genuen asteroko informatiboa, guk ez genuen YouTube-en egiten, Vimeo-en egiten genuen, eta Amaika Telebistatik emititzen genuen. Ez dut ezagutzen orduan zegoen youtuberrik. Ez Ibai Llanos, ez Rubius, ez alakorik ez zegoen. Gu ez ginen aberastu eta ez gara Andorra gara joan erreztera. Irratia.com sortu genuenean, ba, hori ez, kultura digitala, euskal kultura, hor lema bat asmatu genuen. Orduan globalizazioaren kontrako mugimenduaren urtea ziren eta think global, actuali local edo actual, ez? Eta guk pentsatu genuen, ez, lokal pentsatu genuela, hemendik pentsatu genuela eta mundu mailan eragin. Eta horregatik ikusten genuen, internet zela, tresna bat, bentsat eragin edo bentsat esateko nun nor garen eta zer garen. Eta gerora, ba, azken urteetan, podcast bezala edo, irratzaio bat egiten dute euskeraz, bide gorritik, apiskat gai guzti hauek eta gazte batzuk lantzeko modu libre batean. Ja ematen dut Twitter zaharra honon kontua dela, kontu zaharruno bat, nik enuen 20 erabili, erbueno laperik ere, eta Twitterren 2007ko martxotik bagaude kuadri bat, urdutik ari gine, eta gogoratzen duena da, korrika bat zegoela eltzear, eta pentsatu genuela egual, korrikari buruz hitz egitea ondo legokela, ba, momentuko tresnat hori. Gero tokatu izan zen korrika batzuk Twitterretik ere jarraitzea, uste dut Euskal Herrian dagoen ekimen mundialena dela eta oso oso triste nago aurten ez delako egongo, baina Euskal Herri osotik horrelako gauza anietz kolore dun bat da munduari irakusten behar dugun gauza bat delako, ba. Euskal Herri osoa ikustea hogeita labor duz den bezala, alaia, dinamikoa, jendea, batzutan oso betea, bestatutan utzutza, batzutan euria, elurra, eguzkia. Unkitu iten naiz, korrika berba aipatzea ez bakarrik, baina itzela da. Azken urteotan eduki sorkuntzara emana egon naiz, eta besteak beste zuza literatura argitaletxearen proiektu digital batzutan aritu naiz, besteak beste armiarma.eusen garapenean, eta 1988 astetan astero newsletter bat bidaltzea egokitu zait. Agendarekin, literatura albisteekin, liburuak osorik, eta beste. Apirilaren 22an 2000 aste izango dira, hasi ginela etengabe, astero. Ez dugu inoiz faiatu, eta uste dut zenbakiren bat bi aldiz errepikatu dugula. Hau da, konfunditu eta urrengo astean zenbaki bera jarri. Baina bota dut newsletter hori atzerritik, bota dut itxasontzian, bota dut, bueno, ez da, nahiz eta oportan egon, literaturaren emariak ez du dauki etenik, eta bueno, kontatzen dut, ba, nik neuk literaturaren abar horretan asko ikasi dudalako internet, letrak eta kontu horri buruz. Eta uste dut azken finean, internet, komunikazio eta bitarteko bezala, ba, helburu dela, ba, guk amesten dugun Euskal Herri, Euskaldun eta Libre hori lortzeko beste terna bat gehiago. Eta munduko herri izan nahi badugu, gure hizkuntzarekin eta gure kulturarekin, ba, horrelako tresnak baliatzen eta gehiago erabiltzen ondo ikasi behar duguna. Eskerrik asko.
Eskerrik asko dan hori, zuen aurkezpen egokiagaitik eta denporak errespetatzeagaitik. Orain hemendik aurrera, ba, ingo dugu alkarrezketa, librea, bueno, bata bestearen txandak errespetatuz. Eta. Bueno, hemen bagagoz, dano daukagu bateratzen gaituena da euskerea, ez da? Danok lan egiten dugu euskeraz, euskeraren alde eta euskeraren bitartez eta euskera erabilita. Orduan, zuek sareetan zabizie danok, eta hori zer da, militantzia da, edo euskerea aukera bat da, zuek egiten dozu esan lanak aukera aparteko bat emoten dotzue, erderaz edo inglesez edo beste hizkuntza baten, eginda emongo ez loskizuena. Euskera bera bitarteko da, baina bera da helburua, bera da aukera bat, edo gure dozue euskera gehiago egon daiten eta euskaldunek tresnak eukidagi esan. Zergaitik egiten dozue euskeraz, zer galtzen eta irabazten dozue euskeraz eginda, behar bada, gitarrako eskolak emoten dozu, sarderaz emonda, ba, entzulege hau edo jarraitzailege hau okiko zeunke. Zer irabazten eta zer galtzen dozue? Euskeraren bitartez bakotxa bere arloan, ez da? Horain eukertsonak izango nuke hasi nintzanean, izan zela ezin dut egin berritxarraken tutorial bat erderaz. Eske oso oso antinaturala irutzen ziten hori horrela egitea. Eta geho gitarra munduan tablaturak, azkenean ba, ze numerotan jo behar duzun jarri alizateak, nik uste pixkat internazionalizatzen dula nik egiten duan lan hori, baina nik euskera aukeratu nuen, ba, hori, ez zitzei dalako buruan sartzen nola azaldu berri txarraken kanta bat gaztelaniaz. Nik euskeraz horregatik egitet. Ja. Eta euskerazko kanta bakarrik, eta euskerazko kantarien zera egiten dozu. Hori zupe bai, ez da, kantuek euskerazkoak. Nik azaldu dut, azkenean, nik mundu horretan egin du lan, irakaskuntzan, eta batez be euskerari begira. Eta orduan, bueno, gero euskal musika zalea, gaztaroan kantatu nuen lagun batekin be bai, plaza ibili ginen kantatzen be bai. Orduan euskal musika ba, barnean daramat, eta orduan gero nire lanean, bueno, ni zer irabazi zer ez galdu, nire bizitza izan da, bai profesionala eta bai afizioa. Orduan ez dut, bueno, nire burua ez dut planteatzen beste hizkuntza batean lan hori egitea. Egin ditut karaoke batzuk galegoz edo katalanez, baina azkenean euskara eta euskerarekin batera egoera politikoa doa, eta egoera politiko horretan ba, beste hizkuntza minorizatuak edo beste hizkuntza orduan baditu batzuk, ba, katalanez eta galegoz baditu batzuk eginda. Baina hori, ez dut, ez galdu ez irabazi. Bilatzen, helburua da euskal kanta, euskal kultura eta euskara gehiago presentzia handia edukitzea zortzigarren provintzia horretan, eta hori da. Bai, besteok, ez dakite. Ez, adibidez, gemerantziaren sorrerak asko izan zuen gure artean sortu baino lehenago, bideo jokuta jolazte ginen eta bideo jokua normaki inglesez izaten dira, inglesez o japonienez eta hizkuntza handienak erabiltzen dituztenak, gio frantzisez da horrela baita ere, baino, adibidez euskeraz ez duzu topatuko ezer importante, baino bai gure artean komunikazio guztia euskeraz eta ginen zerbait naturala zen, gu euskeraz jolaztea jokua igualtu ze hizkuntzatan. Tarun, horrek ingaituna da, euskeraz jolaztu nahi dut bai, baina ez da erabakin detenako, bezik eta zerbait naturala zelako guretzako euskeraz, oza, ni txikitatik euskeraz jardun naiz, ba, futbolean euskeraz jolaztu nuen bezala, mendira jotzen nintzen nien, abesten bezala, edo gitarra jotzen euskeraz, ba, bide jokutan ere euskeraz, hori pasu natural bada, eta hori ikusi egin duena da jende gehiago basoela euskeraz egin nahi horrekin, edo erakusti badagatela aukera hori egita, eta horregatik mantentzen dugu euskeraz egita. Kontutan izan da, adibidez, maitatek aipatu duena, Twitcheko kompetentzia horretan, edo pop gitarrek inglesez ingo baldin baluke, asko ez jende gehiago iristen aukera dauka, edo gazteleraz, hori milioi pila bat dira. Hor bai zaten dela kutsu militante hori, ez? Euskeraren aldeko, bueno, borroka ez, baina bai, ez hori, ez?
nola da? Bueno, bai, reivindikazioa. Reivindikazioa gehiago da, ez eskenean. Baina, bueno, zerbait naturaletik hasita, ez dala erabaki dago, ez euskara zingo dut, apuntu, ez. Euskara zerbait naturala da guretzako, edo zein esparrotan, bide jokutan, ere bai. Bai, eduki sortzaileen kasuan eta bideojokoetan ere gertatzen da batzutan badagoela euskarazko eskaintza, baina ez dugula ezagutzen. Guk badakigu badaudela euskaraz jokatu daitezkeen bideojokoak, baina ez badakizu non lortu hoiek edo zeintzuk diren, hor badago konexio arazo bat, ezta? Sortzaileekin berdina gertatzen da. Guk orain badakigu Twitchen badaudela 15-20 pertsona astean zehar gutxienez emanaldi bat egiten dutela, baina ez badituzu ezagutzen, zaila izango duzu beraiengana iristea, eta hori ere landu behar da, ikusgaitasuna landu behar da, zergatik. Adibidez, Twitch streamerren kontsumoa oso altua delako gaur egun gazteen artean, eta esain gazteen artean. Baina ez badakigu eskaintza hori euskaraz dagoela, jendeak ez ditu bilatuko, zeren naturaltasunez kontsumitzen dute batez ere hemen gazteleraz, ezta? Eta noski, hemen lantzen ditugun zenbakiak, audientziak oso txikiak dira alderatzen baditugu, orain Andorrara joaten ari diren guzti horiekin, ezta? Dimentsio oso desberdinak dira, eta guk badakigu euskal hiztun kopurua zein den, eta guk badakigu euskal hiztun kopurua dela Andorran dauden hoien ikusleriaren gutxiago, ez da? Orduan, perspektiba hori izan behar dugu. Gauza bat da gure eskubide linguistikoa eduki mota horiek jasotzeko euskaraz, eta beste gauza bat da errealitatea. Guk badakigu norbaitek bere bizitza, bere lanbidea bakarrik Twitchen bitartez landu alizateko oso zaila daukagula. Beraz, mekanismoak ondo aztertu behar dira, hori profesionalizatu nahi badugu, baina nik uste dut oraintxe bertan hori ez dela helburu nagusia, baizik eta militantziari ere lotuta dagoela, ezta? Eta insistutu nahi dut lan hori ikusarazi behar dela eta erreztasunak eman behar direla esate baterako gazteei esateko, begira, eduki hauek dituzue euskeraz. Batzutan ere YouTubeek ere ez du ematen aukerarik hizkuntzari dagokionez filtratzeko. Agian idatzi behar duzu bilatzailean euskara edo euskaraz, erreztasunak eman behar ditugu gure mezuak edatzeko. Horri jarraituz nik kanalari izena hasieran neukan ez dakit naiz ezta oroitzen ze izen neukan, baina ja pixkat ikusi nunean hemendik honi jarraitu nahi dut, honi utzi nahi diot, ba okurritu zitzaidan gauza zen, ba hori aldik eta gauza argien eta konkretuena, gitarra euskaraz. Norbaite jartzen badu YouTubeen gitarra euskaraz, imaginatzen horra sartuko naizela. Horri gauza bat esan duzu hain, ezin dela filtratu, baina adibidez kode sintasekoek badokat etbixa.eus eta hor azkenean kode horrekin filtratzen daben eta ataratzen dira egunean, astean, hilean, urtean zeintzu diren euskeraz egindako edo YouTubeen behintzat agertu diren bideo ikusienak, ezta? Orduan hor filtro badago, ezta? Eta kode sintasek gauza bera egiten du, non baiten agertzen dira estadistikak, zeintzu dira euskal tuitero edo bolan badaukate UMAP. Ordune hor filtratzeko, bai, egia YouTube berak ez du ematen aukera topatzeko. Kanpoko tresna batzuekin egiten dela. Bai, hori uste dut dela orain landu beharrekoa, ez da filtro horiek guk sortzea edo direktorio horiek, azken finean hori, lanak ikusarazi behar ditugulako eta erraztasunak eman. Oso, no. Ez dakit beste inor edo... Bueno, nire kontu, bueno, nire kasuen militantzia da, ez da beste, ondala lau urtetapiko. Agian kasuari ez sortutako proiektu bat izan zen, baina gero aurrera bota dut militantzia batik eta euskara munduan zabaltzeko. Eta zelan doa erantzuna? Bueno, esaten gabiz, euskaldunon zera, bueno, biztanleak, euskera dunak, mugatuak gara eta beste hizkuntza batzuen aldean, topea hor daukagu, ez da, eta nahiko txikia da. Eta txikitasun horren barruan, zuen proiektuak ikusten dozue, ze erantzun daukela
uste dozue. Nahikoa, gehiago landu daiteke, zutin oso moduan ba, komunikazioa ikusarazi eta jentearen gana helarazita, edo erantzun handiagoa espero zenduen, gurako zeunkie, erantzuna zelangoa da eta zelan hobetu daiteke erantzun hori. Bueno, nire kasuan, nik ez nuen buruan militantzia hori. Ni hasi nintzen ba, modu egoista batean. Egiten nuen, ba, niri pues, muga horiek edo pues, irudikatzeko eta kanporatzeko. Ezta? Eta gero erantzuna oso ona zen, eta nik ez nuen espero. Ez, jendea ba ezakit pues ongi hartu zuen eta gainera batzutan bataz ere euskararekin edo agatzekin lotuta daudenek ba batzutan ikusten dute hor bere burua eta identifikauta, ezta? Bai, eta ezakit, osea ni pues naturaltasunarekin egiten ari naiz eta ailegatuko naiz, ez dakit. Baina ez da zure helburua hori, ba, ez dakit, hainbeste jenteren gana heltzea, edo zuk egiten duzu, zeure gogoagaitik, edo... Bueno, baina bai, baina partekatu nahi dut eta, bai. Eta erantzun hori espero nuen, ez hainbeste, ja. Igual, baina, baina bai, partekatzen baduzu zerbait egiten duzu, pues, beste ikusteko. Jakina, bai. Eta zuk beste erabateko marrazkiak eta egiten dituzunean, eta erantzuna ezberdina da, gehiago da, gutxiago da, beste espektro batetik? Batez ere, desberdina handia da pues, Twitterren edo Instagramen. Twitterren, pues, igual, jende helduagoa da, eta Instagramen, pues, jende gazteagoa. Eta erantzuna, pues, ikusten da, gira batzuk Twitterren. Geratzen dira, pues, eta Instagramen bat batean, pues, egun eta piko laik, eta pues, ja. Hori da, azkenean, pues, ezberdina da. Ja. Osa, kanalak berak bideratzen du erantzuna edo erantzuleak edo jarraitzaileak nortzu diren, ez da? Bai, oso ondo. Bai, esan, Josu. Zenbat galdera, berez oso tramposoa da. Guztiz, bai. Iru milioi biztanle ez dituen herri batekoa gara. Iru gainetik bi hizkuntza nagusi, frantsesa eta espainola, eta inguruan ia un hizkuntza dituen berbaiteko modu bat daukagu. Bilbon ez da un hizkuntza daude gaur egun bizirik. Batzuk gehiago, ez batzuk gutxiago. Baina mundu osoko hizkuntza daude Bilbon bertan. Gure ingo bagen hemen bi orduko gaur ez, ziurazki, jente gitxengo da kalean, baina zenbat horrek eta zenbaten asko oso trampatia da eta ez da gure jokoa hori. Uste dut gu ezin garela beti kuantifikatzen hasi. Guke kualitatibo ekin behar dugu da. Boroba, Dobrina Boroba da umei kantatu dien drag queen bakarra eta euskara zein die. Gabi da hori, esan duena, 13 milioi bizita eduki duen txantxangorri bat, eta jantuan jarraitzen du, nahiz eta jubilatuta egon. Funtzionalitzaren... 1,2 milioi. Un 1,2 milioi bizitari, hori da. Zein da, zer inbarko luke honek? Ezer ez, ez? Edo boltzan inbertitakoa jaso. Beste mentalidade bada gurea, ez? Zaren guztot, hori dela, zabaldu behar duguna laua izetara, ez? Zenbat letra enprimatzen dira euskaraz egunero, inoiz baino gehiago. Astero, gehiago. Hilabetero, gehiago. Urtero, gehiago. Eta urtetik urtera, gehiago. Oda, euskara gai euskaraz idazten den guztia irakurtzeko. Beraz, gure kezkazte izan behar gehiago idaztea, baizik eta gehiago irakurtzea. Nola ingo dugun hori? Edo zenbat kantu sortzen dire eta oraindik telebistako izar batek galdetzen dio zetakeko abeslariari, ja zergatik ez duen ingelesez. Eta beti galdetzen digute gauza bera, guazen leku guztietan. Ja zergatik egiten dugun euskaraz. Eta beti egun behar dugu, lehenengo
lehenengo zatia esplikatzen zergaitik egiten duen euskaraz. Baita euskararen etxean ere. Ordan, uste dut, alde horretatik, arro egon behar dugula euskalduna izateaz, 2021 urtean hizkuntza zapaldu bat duela oso gutxi arte debekatu egon dena, Ipar Euskal Herrian ofiziala ez dena, Nafarroan oraindik zatikatuta dagoen hizkuntza hori bizirik dago, eta ari gara hitz egiten, YouTuberi buruz, bideojokoi buruz, marrazki buruz, drakuini buruz, edo interneti buruz. Hori da, postu behar gaituena, ez? Gure etxean hiru belaunaldi bizi gara. Ez? Nire gurasoena, etxean, bueno, familiak, gu, eta gure atzeti datozenak. Argi dago, euskaraz gehiago konsumitzen dela gaur egun. Txikienak, ja euskaraz zigortzen dituzte. Ja, euskara zigorra ere bada. Euskara batzuentzat da asignatura eta gero agindu bat aste honetan eduki dute eztabaida institutuan derrigortuta daude euskaraz hitz egitera. Horra ere heldu gara, beraz. Nik uste dut alde horretatik zenbat eta asko eta gauza horiek bere neurria hartu ditugula da. Guk pozik eman ditu egon beharko genuke ondarragoak seria egin delako eta galdetu beharrean zenbat ikusi den, zerbaitik ez dugu galtzen, zenbat pagatu diete. Egin alda beste pelikula bat maila horretakoa, zen Netflixen, bada ondarragoa, baina asko zere txarragoa direna, baina asko zere diru gehiago gastatu dutena, ez da? Ba, guazen hartu batzen kalidadeaz, kalidadeaz, baldintzetaz, eneko zagardoi eta itziar ituinotarik izan daitezen, lanpostu duin batzuen jabe. Eta itziak duinu, 5.000 milioi jarraitzaile ditu. Baina horrek ez dio jaten ematen, eh? Eta ez dio sekula emago, Instagrame jaten ematen itziak duinu hori. Itziak duinu hori emago egiten jaten pelikulak. Eta non inbert dut lan, Madrilen. Piskat hori, ez? Guztot, badagoela konsumo bat edukien aurroa, eta horretak posit, baina zailatu behar gara da, eduki horiek zabaltzen onak direlako, behar eskoa direlako, eta ez derrigortzen edo ez itxutzen neurrian. Sonda. Ni, aipatu zuz, lehenengo galdera ziren ze saria edo ze irabazten genuen, horrekin edo. Eta gero ze erantzuna. Eta ni, bi alotuta gero, lehen erantzun bat eman du, ba, niretzat zer ere bazen, ba, adibidez, orain fizikoki ezagutu dut, niretzat jo gobine goro bat zena, eta Eduardo Gabina ikusi dudanean, zen, izen hori? Ezaguna egiten zait, eta gara, gero behar bai. Eta adibidez hori, nik zer irabazten du, euskal musikaren zalea naizela, ba, kanala eta bloga eman dit aukera ezagutzeko hainbat abeslari, hainbat jende, nirekin harremanetan jartzen direla, eta orduan edo nire buru arrakezten dudanean Durangoko azoka joaten naiz musikari baten gana, zaten Gabi naiz, eta harrera '89an oso ona izaten da, eta orduan, eta gero mantentzen du Messengerretik, edo nonbaitetik, behar dudanean zerbait, eskatzen dut, eta hori. Eta gero beste erantzuna, eta ni posten naizela pilo bat, izan da jasotzen dudan mezuak mundu osotik. Mundu osotik, bai egoemariketatik, edo Erasmusen dauden ikasleak, egiten dizkidate eskaerak, hori, kanta hau ez dekozu, ea egiten diguzu, irakaslegoa, erabilera oso handia da ikastetxeetan, behar dutenean idazten didate, haiek eman dizkidaten aholkuak, igual, adibidez, duela ja urte dezente eta ikusten baldin baduzu, azken bideoak beti igotzen ditut letra kursibaz, eta horrek aurrezkuntzako irakasleek eskatu zidaten, behitu, bai aurrezkuntzako azken kurtsoetan, zen lehen eskuntza hasieran, irakurtzen azten direla, edo aurre irakurketa dagoela, kursiba behar dabe. Orduan, handik aurrera, iaia erabiltzen ditudan fuenteak beti dira kursibak, ez da? Euskal literatura ematen duten irakasleak eskatu diate laguntza, haiek ikasleekin talde txikietan oso ariketa potentea da. Ni beti kontatzen dut,
egiten ditudanean euskal kanta zarren holan argazkiekin pizka bat azaldu abestia, askotan galdetzen diate, zerbaitik ipini duzu argazki hori, ba, batzuetan egekielako zer jarri, baina normal, badaude oso esplizitoa bada kanta, oso horreza da argazkiak bilatzea eta ipintzea, edo moldatzea Photoshopekin, baina batzuetan ez dakizu. Orduan, oso ariketa potentea da batxilergoan edo ikasleek olerki bat hartu eta aztertu eta azaldu argazkiekin eta egin horrelako eta motivazioa handia sortzen da hien artean. Orduan, literatura lantzeko. Eta ni kontatzen dudana da, ba, abesti zarrak ni ariketa hori egitean gaztean kantatzen nuen kantak, enekien zer kantatzen nuen. Claro. Eta orduan, pizka bat, olerkia edo bertsoak holan apurtu eta joan behiratzen eta behi, eta aiba, hau kantatzen, enekien zer. Orduan, irabazi dut asko, eta irabazten dut egunero, ba, ba, sortzen diren harremanak eta zarean, ba hori, adibide bat da, zarearen bitartez, elkar ezagutzen duzu jende piloa euskeraz eta hori, orduan erantzuna handia eta gure txikitasunetik hori da ni uste dut kalitatezkoa kopurua baino ba hori. Hori, egiten den zirkulo hori edo egiten den Bai, eta begira zenbat gauza egiten diren, ez da gure txikitasunean. Azkenean komunitatea hori da. Hori da. Bai. Guk adibidez, gamer hauntxian argi gendekan, zela entorno digitalean, bideojoko eta eskolaztez aparte, euskararen maila, oza, euskararen indartzeko ere, beharrezko zela komunitate bat sortzea, horren ari da hainbat ekintza ezberdin egin ditun, bat oso potentea lehenok komentatu duna, 3000 Twitchekoa hori dana, eta hor jende pila bat ezagutu genuen, edo hurbildu zitzaigun, baina nik euskara segitet eta nahi dut lagundu. Bai. Horien artean, bera, kolaborazio txikitxo bat egin zuen gurekin, tiratxo bat barrazko zigun. Bai, hori da, eta adibidez, punk gitarre hortik ezagutu ginen, eta hartu emana, igual publikotikan ez da izan, pentsatu ginuna, edo, bueno, ez ginen ezer espero, baina egon da, ez jendeek ikusi du, baina bai izan dela oso polita ikustea nola elkartu den talde bat, leku ezberdinetatik endoz ezberdinak egiten, ideia berdinarekin. Eta ikusi eta gainera lan talde horrek lan egiteko gogoa aurkeztu. Osea, norbaitek galdera bat balima dauka, laguntzeko prest jendea de repente. Eta hori bai garrantzi da. Eta dena euskera, zaretzen, euskararen inguruan, elkarrei laguntzen zerbait kolaboratiboa egiteko, ez? Danan, zera, beste. Eta, nola guk Twitchera enfokatuta oso hartu eman, oso azkarrekoa dan, momentu berdinean zuzeneko ari zara egiten, idazten dizute eta erantzita daukazu. Ez? Hartu eman zuzena daukazu. Adibidez, Gabi de la Mazak bideotan irakurri egin behar du. Bueno, zuzeneko ari zbalima du egiten, irakurri egitez. Hor du, feedbacka ez da horren azkarra esango nuke, ez? Baina hor momentuko daukazu, hor nor sortzen den komunitate hori lotzeko errestasun hori ematizu. Eta gu, herramienta hori erabilita, horako gauzak egiten ditugu. Oso kampaina emankorra izan da. Sortzaileen arteko dinamikak oso positiboak izan dira, jende asko etorri da gure gana, erramientak eskatuz, esan ez, guk ere sortu nahi dugu, nola egin dezaket hau, ez da? Eta horrek ere guri bultzatu gaitu, erramienta horiek euskaraz eskaintzera, hori ere garrantzitsua delako, tutorialak aurkitu ditzakego interneten edo zein hizkuntzatan, baina ez euskaraz. Eta euskaraz hori ere izatea nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta bai sortzaileen artean zalantzak ditugunean nola egiten dut hau saiatu honekin, baina gero publikoan ere fijo batzuk ditugu zuzeneko bakoitzean. Bai. Eta gainera momentuz hartu eman hori oso positiboa da. Ez dugu somatu olako toksizitate, orain hain modan dagoen hitza. ez dugu nabaritu bat toksizitate handirik edo trolik eta hori guk asko baloratzen dugu. Familian bezala sentitzen garelako zuzenean emititzen ari garenean. Nik pertsonalki kriston gogoa daukat, bueno, a ber, deno daukagu gogoa pandemia amaitzeko, baina nik beste gauza batzuen artean gogoa daukat, ba, Twitcheko, ba, hori zuzeneko egiten ditugun deno juntatzeko bazkai baten, eta
ba, momentu hontan pantailaz beste ikustezun pertsona hori eta ondo erotzen zaizun pertsona horrekin, ba, bertan egoteko, ez? Uh-huh. Eta gero, lehen galdetzen zenunan ari da, erantzuna eta kantitatea eta kalitatea da hori, irutzezek bizi gara da, gizarte baten, ba, hori, laikak eta zenbakia pilatzeak eta oso garrantzi handia daukan gizarte baten bizi gara da, ez? Orduan, adibidez, nire bi tutorial iritsi dira mila ikustalditara, eta niretzat hori, kristona da, mila pertsona, igual ez batzuk bi aldiz ikusiko zuten, baina ba, inbeste aldiz nire bideoa reproduzitzeak, ba, bete egiten hau, baina gero pentsatzen aztezea, eta beste edozein hizkuntzakin konparatuta egia da, ba, mila ikustaldiz, eta ezer, edozeinek egin dezake bideo txorra bat eta erbiko ditu, hamar mila. Baina azkenean, ba, kalitatezko eduki bat eginda, jakinda erantzun minimoa lortzen dezula, nik uste dut horrek betetzen haula. Okay. Eta gero baita, azkenean, honelako hitzaldi batera etortzea ere, hori ere lanaren emaitza bat bezala da, ez? Gabi de la Maza, Mikiko, bla, benetan ez dut, da? Gabi? Joguinda boro bare askotan ditzen dut, eta jo, ba, poste naiz, ba, pa arpeia jartzea, ez? Eta marrakatu ere Twitterren jarratzen zaitut, eta ez dakit, azkenean, haure, irutu zait, emaitza hon bat dela, ez? Egin duen lanarekiko. Bai, bai. Eta, bueno, euskara zatorra, nola ez? Ni, zorindu nahi dut da ze 3000 Twitch kanpainagatik, ze ni Twitchen dena zibiltzen. Oain goz! Etorriko zera, alde junea. Ese hemen sartzen az beste nik batekin eta, da, zure zuzeneko eta egoten az. Eta, baina uste dut, ni iztiotok irakazen az. Da, belaunaldi barriak nire ikasle guztiek Twitchen sartu dut. Bai. Bai? Nire eta ez, nibes, baina gazteak bai. Orduan nik pentsatzen dut, hori dala, ba, Bilboko kale nagusi izango balitz bezala, eta euskarabe bere txokoa, bere taberna, bere leku eki behar da bela, eta hor behar da bela. Eta zuek egin duzuena, uste dut oso garantzitsu izan dela, jentea lotza galtzen da bil. YouTube gaz esan agertatu, YouTuber euskaldun gitxi dauz, eta bueno, pues hori utziko dugu lagusentzako, edurentzako ez da, baina uste dut jentea lotza galtzen da bila eta ondo egiten zabizela, eta hortik dala, bai, komunitatea sortzen du. Uh-huh. Aiora probatxoa adibidez YouTube-en hasi zen eta orain Twitcheko kanala ireki du. Gurekin hitzen jo nahor bukatzen du, osea, kontu zibilia, ez? Bai, nik uste dute hori, tresnapea garrantzitsua dela. Adibidez, Aiora kondela gaur egon hasi ikusten elkarrezketa bat egin dugu eta, bueno, Aiorak eta Arkakuso guzti dut, emek hori eta, jo, kriston, zuzeneko egin da, eta nik gaur ikusi dut autobusean da horrelako elkarrezketa gehiago behar dugu. Eta gaur artean zain ju eta zabat hori da bidean ikustez. Uh-huh. Erreferentziak ere sortzea Twitchen, adibidez, gure kanpainan ba asko indartu genuen, bueno, gurekin antolaketan Arkakuso eta Negukai egon ziren, berei Lebukai streamer profesionala izandakoa da, bueno, gero utzi zuen, orain berriro ari da itzultzen eta Arkakusorekin eta agian hori da falta zaiguna, referenteak eta gero referente horietatik ba edukiak sortzen hasi. Adibidez, nik oraintxe bertan ba lasai ikusten dut Arkakusoren kanalean elkarrizketa bat Jogurinai. Ikuste dut. Bai. Eta eduki interesgarriak, dinamikoak, hori ere garrantzitsua da. Twitchen ere badagolako ere eduki asko mamirik gabekoak. Uh-huh. Eta horretan ere guk ere zeresana daukagu. Zerbait sortu badakigu ba kasu batzuetan izango direla pertsonak adibidez bideojokoetan jokatzen besterik gabe. Ni jokatze dut eta nire komentarioak egiten ditut, baina beste kasu batzuetan elkarrizketak edo gogoetak ere holakoak eta positiboak izan daitezkenak. Eta, bueno, oraindik ez dugu aipatu, baina ere genero ikuspuntutik hau ere landu behar dugu. Gure lantaldean, kanpaina honen lantaldean ginen hiru emakume eta mutil bat. Baina gero adibidez, kanpainan parte hartu zuten Twitchlari, guazen hitz hori normalizatzera, Twitchlari gehienak gizonezkoak izan ziren. Eta zergatik gertatzen da hori, zergatik jarraitzaile gehien dituztenak, bai Twitchen, bai YouTubeen, zergatik dira gizonak. Lotxagatik da, beldurragatik da, baliabide faltagatik da, ba, bueno, gogoeta hori bai. Ere kontuan izan behar dugu eta horren inguruan ere hitz egin eta animatu emakumeak ere sortzera. Ja.
Oso ondo. Igual, bai? Edozein motatako zuzenak izan daitezke, eta jendeak ikusiten du. Azkenean, telebista kateak izango elbika bezala, eta kasu jutea ikusten. Normalki, originalmente, sortu zen bideojokoen inguruko ideiarekin, baina bain oso zabalduta dago, adibidez, eztabaidak, elkarrizketak, podcastak, irudiarekin, gitarra jotzen, edo jogurina, jogoroa, elkarrizketa mitxi batera maten, perfectamente, eta ikuste da, oso dutxan, zerbait, eta zerbait bizia da, oza, momentu bakoitzean... Txataren indarra. Hori da, hori da, eta txata momentuan dakazu, eta imaginatu zu zuzenak atu dela, eta dazkazula hori tamar pertsona. Eta itzen egitei zue, ba, hau irutzez, eta duen berekin itzitea dakazu. Oza, imaginatu, zu bakarrik zaudela, baina txareta dakazu. Eta interakzio zuzen hori, azkenean oso polita da ikustea, nola sortzen den, edo adibidez, derrepende, Discordia sartuko gara, hiru pertsona Discordean elkar dituzu eta intzentezu zerbaitei buruz. Eta o jolastu eta horren horrek sortzen duen interakzioa bai jolasten ari diren artean eta baita txata ikusten dutenena, ba hori komunitate horren ematen dutenak parte hartzen dutela eta hor jendea animatzen da eta hori dena. Eta Beñatek esan duen moduan gazteak bertan daude. Bai, eta audientzia ikaragarriak daude bertan. Seguruenik, hemengo telebista batzuen audientziak baino altuagoak izango dituzte kanal batzuek egunero. Aipatu da ja Ibai Llanos, Ibai Llanosek 1000 pertsonako media bat dauka. Tipoa sartzen da zuzenean eta 1000 pertsona beri begira daude. 1000, kristontzea da. Eta baita iluminatu hitzeta, bueno, Nebukairen fanek egin zuten, ba, bialdizioten kaxa bat, ba, pixkat ekimena promozionatzeko eta gaia ateratzenean eta ba, euskera ofizializateko Twitchen eta ez dakize txatean ikusten zenun kriston jende pila euskaraz hitz egiten eta horrek esan nahi du badagoela gazte multzo bat euskaraz dakiena baino Ibai Llanos erderaz ikusten ari dena, ez? Ba, adibidez, eta neko ikustea batutan, esan nahi bat baino, ba, jende hori euskal Twitch zera egrakartzea, ba, nik uste hori dala falta zaigun pausoa, ez? Ba, pixkat euskera Twitchen indartsua izan dedin. Eta Ibai Llanos bilbotarra da eta euskalduna da. Eta kaxa irekizunean euskera zintz batzuk esan zitu, ez da, 60.000 pertsonan aurrean. Eta gara konbat esan zan, bai. Eta laguntza... Zaminazun zabete eta esan Ibai Llanos duztu arra dela, ez? Hori, Gabonzarretan, berak, ba, kanpaikadak emititu zituenean, familia deitu zuen telefonoz eta telefonoan euskaraz ari zen. Eta momentu horretan ez dakitia... Boste mila iritsi zen. Agian, ba, momentu horretan, 300.000 pertsona, 400.000 pertsona zeuden mundu osoan zehar, Ibai Llanos euskaraz hitz egiten, entzuten, bere familiarekin. Osa, eta hori garrantzitsua da ere, baina ere gogo eta garrantzitsua da Ibai Llanos bere lana gazteleraz egiten duela. Claro. Euskera egingo balu... Ja, lehen esan dugun ez. Nik dauka eta anekdota bat, zi, konfinamendu momentuan egiten dituen Instagrameko saioak... Zizkiaten batzutan bono lagunek, bai, zentzenak askatu abestia. Bueno, ni pintzen nintzen. Zahor bakarrik ni egin dute konfinamendu osoa bakarrik itxan, ba, egiten nuen abestia eta ikusten dituen jarratzaela izten. Eta egunen batek esan zian, Madrigo aktore batek esan zian, ba, eske, farregarria zan benetan, nena zen zian zu, bega zentimentatik zian. Baina, bueno, egiten zianak eta batzuk guztiz kontrakoa, baina bai, oantxe bertan, nire zea munduan eta hori, zein ikuten nahi zenean Malagara, Torremolinozera, eta egin dute abesti bat euskera zumentza eta niztasunari buruz. Flipatu egiten, nahi nina ez da terrorista hor, argi eta gari. Eta duma, nik ikusten dut, baina nik hor nago eta zabaltzen dut euskaraz egiten dut, eta eskatzen baldin badiatea, adibidez, Valladoliden behin nengoen ikuskizun bat, nire gauzak egiten, tabarna batetan, eta hori izan neska bat, ze bere bikotea beste neska, entzun zuen behin hemen Bilbon eraso sexistarik ez abestia,
Eta zantzen zaitik ez duzu abesten, eta ari hemen, hemen, bai horretzen. Eta azkenean eta abestu duen, eta jendea oso harrera hona, baina bueno, bi emakume honeko heldua june egin zian. Baina, bueno, nik horrein bide egin behar galera, eta hori da, lan, eta horrein gintzea, eta bizkat leku guztietan euskara zabaltzen. Bueno, a ber, tratau dugu apur bat euskararen aldetik, eta profesionalizatu egin daiteke? Zen aurriraino izan daiteke zuen arloko profesionalak? Horretatik bizi daiteke edo zuek sortzaile moduen sentitzen zarete edo, ez da egit, nora heldu daiteke? Beti egon behar da zuek egiten dozuen lana zareetan eta beste lan baten pentsuan edo egin daiteke aurrera profesionalmente bizimodu ataratzeko edo, bueno, atara edo apur bat lagundu, behintzat ataratzen lagundu, ze neurriraino profesionalizazioa zelan ikusten dozue mundu honetan? Euskia irakatea zara, ez da? Ez, teknologia. Generio, esan dago. Bai, irakatea, bai. Gitarra jotzean kobratu duzutzen nahi? Ez, momentuz ez. Gitarra egin ere ez. Ez. Ni ogia egiten. Inork ez elizuk egaldetuko gitarra jotzearena ia jateko ematen duen. Baina ez dut, daukagu absolutoki jarrita ia honek ematen duen. Honek gehiago ematen du. Hau da, ez nik entzun non zinen, baina berera akolatu nahiz. Azte honetan oso ekimen polit bat egon da. Euskal Herrian, Espainian egon den ekimenik politena ziurazki, eta azte honetan. Bi gauza harri-garri gertatu dira azte honetan. Txin mafia eta sakilizu. Txin mafia izan da, Xabier Leteren koplaka zelindako abesti txandalero bat, eta datuak beti emango izkigu. Baina ez da datuak edo zeharrak asteokidun baizik eta etxe guztietara sartu da, eta pentsat arazi gaitu, hitz egin dugu, troleatu da, berri hitz egin dugu, entzun dugu eta zabaldu da. Baina sakilizetena horrendik eta ikaragarriagoa. Pentsatzen horren olariaga eta gero ezegoela, ezer, bizitzan. Eta bat batean, artista grafiko batek planteatzen du bere sare sozialetan, bueno, botatzen du, ba, bere lagunek egin dezaten, bakoitzak bere sakilizeteko bertzioa, eta zenbat daudeia? Zakit irurogeita mar. Zenbat egun pasa dira, hiru? Bai, edo, astelenean, ez da? Astelenean, edo, astelenean. Astelenean gaude. Hori magia da. Hori, ondala amar urte pentsa ezin jazen. Ondala hogei gutxiago. Eta zakilizutek berrogeita bi urte dauzka. Eta zakilizut da, horrein, personaje, gazte bat. Twitterrekoa, Instagramen ere egon da. Baina, eta berrogei bertzio ezberdina daude. Dago mutila, dago neska, dago gazteagoa dago, eta nik horrek liruratuta nioko orduan. Txiolari batek bizi behar du txioetatik ez, baina berek egiten duena edo egin nahi duen horrek lagunduko dio profesional hobea izaten. Eta hori da, nire ustez, helburu ere mailakatu behar dago da. Zertan lagundu baitzake honek, irakasle hobea izaten, musikari hobea izaten, komunikatzaile hobeak izaten, euskera irakasle hobeak izaten edo Jakobar Rekondo hobeak izaten. Hora, gemi irauntziak egiten duena eta Jakobar Rekondo zapatu goxetan euskera irratia egiten duena, funean bera da, da dibulgatu, dibulgazioa. Uh-huh. Baina hartzen ditu euskarri ezberdinak. Guari gara, euskarriz euskarri euskera erabaten. Baina eskaitu, hala, eskaitu zoratu behar eta gutxiago konparatuta gu baino egun aldiz handiagoa dira hizkuntzekin. Hau da, gu aberatzagoak gara Andorrako horiek baino. Baina ez dugu deliturik egiten horretan. Eta egiten dugunak dauka sekulako balorea. Hau da, 2021 urtean, honetaz, 8-9 lagun egotea, hain modu, anitzetan, adinean, bestean, dut hori horrek ez daukara preziorik, ez? Hora, asko esaten du, ez? Euskararen misterioa nola sortu zen? Ez ez? Nola irauten duen da benetan potentia dena, ez? Eta gaude,
Twitch ere lortuko da, eta Firefox daukagu azken berzio euskeraz. Twitter euskeraz dago, Facebook euskeraz dago. Twitch lortuko da, Wikipedian dauzkagu 300.000 artikulu. Gaur hasiko bagen 300.000 artikulu pentsatzen gu, gure artean, egin beharko genituzkela, beharko ez dituta gondoke, baina egin da, eta egin da modu voluntario batean, eguneko haundi batean, ez? Eta horrek, gure izatearekin dauka harremana. Eta euskera profesional asko dauzka, baina euskeraren alde gehiago egin da profesional izan gabe. Gure gurasoek, horreko belaunaldiek, hau eskolak zenitzanek, ikastolak sortu zituzten jendeak, dirua jarriz, ladrilua jarriz, pintatu zenot, eta nik uste hori dela balore bat transmititu behar duguna, eta hori dela gure arrakasta. Eta ez, horretik, konparazioan beti gabiltza kultura edo hizkuntza edo imperio handiekin. Guk, eta honek aipatu du, Galizian ona begira daude, Katalunian gauza askotan ona begira daude, musikaren eremuan, hizkuntzaren sozialean, iztun asko dauzkate bai, baina hizkuntzaren bataia, tensio hori, ikusten dut orain amatatzen ari dela, orain Euskal Herria, han ez daukate hizkuntzaren aldeko dinamika sozialik, eta batena da, hizkuntza, iztun asko daukaten hizkuntza bat, baina ez tensio sozial bat, lingüistikoa badago, eta haulek, ja, psikologikoki daude prestatuta, baina zenbat hizkuntza dagoen munduan, gu baino iztun gehiagorekin, baina Wikipedian berago, ez? Horan, nik uste dut, hortik, oda, ekonomiaren parametroetatik barik, parametro soziala, kulturala, kualitatibua, eta beti zaiatu behar dugu horretan, ez? Eta gero azken gogoeta bat, katalanek lortu zutenean .cat dominioa, handik urte batzutara eskuratu genuen euskera, ez? Gaur egun, ematen du, ja, emantzat ematen dugu eta erreza zela, ez? Eta gauza, eta 12.000 dominio daude euskara eta euskal kultura eta euskal komunikazio esparru horretan. Denak ez dira izango euskara utzez, baina Bilbo Kudala, EITB, Ertzantza, Atletik, gauza, oda, normalizazio bat ematen da interneten hizkuntzari dagokionez. Eta 2006 urtean, ezkera eukan, 2007 hasi zen martxan jartzen. Eta handik urte batutera, ba, ekinaren podazuz lortu zen, ez? Eta hori da importantea, ez? Txioak idaztetik edo biziko garen. Ba, eni badakit, jogunak gero, ba, bolo gehiago dauzkala, ba, Instagramen egiten diruen lanaetik, edo YouTubeen, edo bestea, zen diskoa saltetik, behar bada ezingo luke. Nei irutu zait, lehenik eta bain, adibidez, YouTubeko kanal bat edo Twitcheko kanal bat emeer bat, eta euskera zen erbaldi mazu, ezin dezula pentsatu hortik biziko zeranik. Esan nahi dut, lehenik eta bain, erderaz egiten dutenak ere, kriston pila daude, baina gutxi dira hortik bizitza lortzen dutenak, eta lortzen dute, bada hor betiko esaldia ez, la kultura del esfuerzo, lort saiatzen bazera saiatzen, ez, hau ez da horrela. O sortea daukazu, edo ez daukazu sorterik. Eta dudari gabe lan egin behar da. Baina nik uste hor sortearen, ba hori, sortearen, sorte kolpe horrek, eramaten zaitula, dirua irabazi edo ez irabaztera. Eta irutzen zait, dago youtuber espainiar bat bateria jotzen duna eta horrek eukioi ditu ba, 500.000 bisita bideo bakoitzeko olako lan tipo nahiko handia da eta berak esaten du YouTubetik ez duela dirurik irabazten gehien bat ba, YouTubeko monetizazio politikak ere diren bezalakoak direlako baina berak esaten du lor dezakeen gauza bakarra dela YouTubetik esposizioa. Ba, igual deitzen diotela ez dakiz eta aldetatik, eta esaten diote, ba, joko zenuke gurekin kontzertua, eta hor, bat, ja, diru sarrera bat lortzen du, ez? Baina, YouTube berak gaur egun, hori, diru amatea, iruditzen oso zaila dela, eta ala izaten jarraituko dula, eta inork hau ikusten ari bada, eta YouTube kanal bat azteko asmoa baldima dauka, ez dezala egin diruarekin pentsatuta, eta egin dezala, ba, berak esan duen bezala, ba, divulgazioakin eta kulturaren indartze horrekin pentsatuta, ez? Nik hori uste. Bueno, eta gainera justo horregatik jendea joan da Twitchera, ez da? Bai, Twitcheren bai ere gazten da dirua. Monetizazio aldaketa egon zirenean, ba, Rubius eta haue denak Twitchera pasatu dira, ba, Twitchen erresa gozaelako ba, dirua irabaztea. Bai. Azkenean, erraminta digitalak eskaintzen digutena da
osea, baliabide bat lortu nahi deguna, osea, ez da helburua, osea, esan duen bezala, patxi esan duen bezala, helburua hori euskal zerte bezeketak. Hori erraminta esena abiltan nahi den lortu gizartean beste aspektu bat. Horren, abiltzen dugu eskaintzen digutzen trenak gure erara moldatu eta horrekin eragin ba, komunitateari, arteari, abestiei, zehana, beste hizkuntzei eta holako gozak. Azkenean bitartekaritza lana da guretzako gehien bat. Gainera, Twitchetikan bizitzea, YouTubetik bizitzea, euskeraz, oantxe bertan esango nuke ezinezkoa dela eta urte batetan ezinezkoa izango dela. Ez baldin bada kasualidadez sortzen dela produktu bat edo zerbait hola esango nuke goenkale bat, o 3000 kapitulu eraute duena eta mundu guztia ikustezuna, holako zerbait, zan nahi dut produktu bezala, bestela oso zaila da. Eta baita ere, osea, gazteleraz edo beste diskutitan ere arazo berdina dago. Ez da, nik egiten ditu bi bideo eta hala, ez ez. Osea, esfortzu esa parte sorti izan, berda. Orduan, kontutan izan da, euskerak duen esposizioa mugatua dela, ez genuke pentsatu berko zenbakitan eta horrela, bezik eta gehien bat tresna bat dela euskera mantentzeko eta zabaltzeko. Osea, nik azkenean buruan daukat beti, euskera zitetela aukera emateko jende, euskeraz ikusteko eta erakutsi euskeraz egitea dutela. Orduan, euskera, zaleno, oen dela 20 urte bideo jokutan euskera ikusti etzen egiten nire bat, eta bain komunitate bat dago euskeraz jolazten duena. Piskana, piskana. Twitterren ebai euskeraz etzeko nezerrez eta lortu da Wikipedian. Azkenean, erramientak digitalak bilakatu ditugu tresna bat bezala euskera zabaltzeko. Eta nik uste hori dela azkenean planteatu beharko genukena, ez? Lan hori, zan lana bada, ez egon apatuko, baina bai dela etorkizunerako zerbait ekarriko duena. Mendik urte batzutara, urte esentuta, akaso suertez bat emat euskeraz ontaz bizi dela, izango da gaur egun hemen, hemen, eta aparte etxetikan imiltzean egin duten lanagatikan, ez? Azkenean, oza, urrengo generazioa lortuko dute guk gaur egin dugun usta hori. Horren ba hori da gure, ez? Nik uste dute YouTube-en bai irabazi daitekeela euskeraz. Eta azalduko dut, eta gustatuko jatean ikustea adibidez abokatu bat azalpenak euskaraz emoten YouTube-en. Orduan nik kontratatu nahi badot abokatu bat esan bat, ostras, hori tip hori edo tipa hori euskaldun, eta pues hori kontratatuko dut. Edo joga irakasle bat azalpen txobatzuk emonez, han, da, bueno, pandemia hau amaitzen denean, da, joga praktikatu nahi badot, ba, berari deiko dut. Uste dut, dirua lortu lehikela, eta hortik be, pentsatu behar daule, profesionalak, nik profesionalak nahi dodaz YouTube-en. Ze hor behar ez zerok badauz, Milioi bat izango gara, da bueno, horrek zabaldu egiten dugu. Eta nik guztot profesionalari deki abre bai YouTube kanala edo Twitch kanala zabaltzeko eta aproba egin dizela, ze badago, ze ba, jente badago desiatzen profesionalak ezagutzeko euskaldunek eta Eta hori, ba, beste aukera bat ebala. Erakusleiloak. Hori da, azkenean bitartekaritza lana gazela esango dut YouTube, esposizio bat. Nik uste dudariz, niri askotan galdetzen didate, diru asko irabaziko duzu, tapez. Monetizazioa politika. Ez bali maiz, ez traikik sartu kopiarri eta bat izanako. Ni ezin dute, azkenean, hirugarren nik igotzen dudanean bideo bat, berehala aiatzen zait, honek badeko hirugarren bat, eta gainera, nire dut izan zirela duela 7 urte hainbat abeslari, hainbat hori diskografikak eman zuten bere base de datos guztiak badago Deutsche Music, Altafonte, horrelako enpresei, eta automatiko igotzen da, eta bai, agertzen dira iragarkiak eta haiek monetizatzen dabe. Orduan, eta nire uste dut, adibidez, nire kanala diru asko mugitzen duela. Baina, joaten da, hori, azkenean, horrek adibidez egurina nik ez, baino diskografika edo bai diskografika. Hori da, bai. Azkenean laboratorioak abesteak egiten dituztenak, ba bai, hartzen dute, baino azkenean izan behar dira ez dakit zenbat milioi. Ni ez dut ze batzuetan abeslari batzuk konturatu naiz haiek be ez dakitela. Ze batzuk galdute dute. Gabi, zure hori baina agertzen dira iragarkiak. Bai, baina zuk deko zuen bideoklipan toki berera agertzen diren iragarkien diruak, eta holan, zure bideoklipean, zure kanalean agertzen diren toki berera joango dira. Baina bai, jende asko pentsatzen, interes hori, bere historia da, bai, karo, zuk horrek egingo du hori dirua irabazteko, ke ba, ez, hau, helburua izan da, ba, azaldu duguna, adibidez, oin
azaldu duenean hori, beste sari bat izan nuen, aipatu duzu bi pertsona, Iago Barrekondo eta Olariaga, Zakirizuten sortzaile, eta duela bi urte, historia honen gatik, izan nuen aukera haiekin bazkaltzeko. Mai berean egon nintzen, eta egin nintzen. Argi zaria, hori, ba, ordune, hori niretzat izan zen, mai horretan egotea, jende horrekin, luze hitz egiten, eta izan zen, eta hori, Iago Barrekondo topatzen dudanean, edozein ferian, hori, haupa gabi, ez dakizean, eta berarekin hitz egin, hori niretzat zaria da. Saririk handien. Bai, bai, nik uste dut, zerak argi esan dauela, ez da, azken baten, bakotxak bera darabilen arloan, ba, zabalkundea edo ezagutzeko moduak, eta ba, bitarteko, beste bitarteko bat gehiago da, ez da, ba, komunikabideak izan daiteke esan moduen, edo eskolak, edo dano alakoa, ez da. Hori, bai. Posible bat dima da dira teatzea, ni hortan, abile, maitxe bertan, ez da, eta ez dut euskaraz egiten dira erabazteko, ze zinezkoa da, nire munduan, ez da posible. Baina bai, nik uste, bueno, ez da nire erronka, ez? Osea, nire erabaztea, nik egiten ditut, gau ez lan egiten dut, baitxe bertan ezin dut, baina dira teatzeko, egon behar naiz, karaoke bat egiten, egin behar ditut hainbat eta hainbat gauza, gero nik egin nahi dut lan egiteko. Baina nire ez helburua bakarra, baina bai, zeraitik ez, egun ematetan, euskarazko gauzekin dirua tertzea, ze baina sentituko naiz gustora oso ondo, eta nire ikustet egiten dudan lana, ba, bueno, momentu batean, ez dakit. Eta jasotzean dut, ez, adibidez, nik egin nire abesti hori, sentipenak askatu abestia, eta deitu ziaten Ritz Porros eta Mari Botos gara ekin lan egiteko, deitu ziaten telefonoz, eta egun duguna idemu zu egotea bizi gilantza ikuskizunean. Hori izan zen zaria eta nik dirua bikalazin nune gara ekin lan egiten. Hortu maia, bueno, oza, bai izan behar dara dana naturala, nik uste berak esan ditu gauza oso interesgarriak, ze behartzea ez da ona, baina bai gu egin behar dugu alik eta gehien euskeraz, eta lan dube bai, eta profesionaltasun hori bai, ona da. Bai, rekonozimientu bat da, ez da, azken baten lan egiten dauenari, ba, aitortu egiten dauen dana. Hemen gaudenok egiten dugu euskeraz, gu maite dugu lako, eta nahi dugu lako euskeraz egitea, eta ez dago inor behartuta, oza, ontsi bertan egiteko, jo, ezke, egiten bauz euskeraz kriston dirtza, eta ez duzu edo irabazten duzu, ez gordo, baina, bueno, nire burua da, ba, bueno, ez batzen bizizatea, nire honetatik, oza, nire lanetik, eta nahi dut, benetan euskeraz egitea, eta bizizatea. Bueno, behin da barriro ikusten da, umeei, gaztetxuei, eta galdetzen dutzen, eta biherretzien zei izan gure dozuta, influencer, ez? Ez da hori deigarri, ez dakit. Ez dakit, zuek influencer txatzen. Txora dakit, ez da grazia entzian, hola, gomen, konbidatu ninduten dut, euskal influencerrak pandemia, da, bora, influenzia, gutxi, izan egin, influituko duzeo zeo, baina asko ez, izan egin. Nire pertsonalki gola deigarria egintzaidana da, baina bain galdetu diatela, hori emezu privatu bidez, gitarra borosi nahi dut, komandatzei azu, ez dakize, eta nire pixkarat apuruan zartzen naiz, ez? Azkenean tipua da izan galdetzen dirua non gaztatu. Nik zan nion, nire ustez hau, baino, nire ustez nik eukian duan influenzia horraino iniztea, ez? Marka bat kontratatu gogan du, guztu hartu gogan baina. Eta gero hori ez dugu esan, baina klaro, jende asko dago YouTube-en eta Twitch-en eta dirua irabazten dula, baina irabazten du dirua marka ezberdinek patrozinatzen dutelako. Adibidez, nik ikusten ditudan YouTuber gitar jole, amerikarrak eta bar, daukate atzean, kiston pareta danak gitarraz beteta, baina horiek ez ditu, uste beraiek erosi, markak deitu di eta esan di, gustatzen zaigu egiten duzun lana eta tori gitarrau, eta hitz egin zazu gure gitarragatik ondo eta tori dirua. Adibidez, Ibai Llanosen Gabon Zaharretako emisioan, uste dut zirela hiru edo lau marka bertan zituenak. Eta oso esplizitoki. Ez zeuden, osea, product placement bat zen, baina oso bortitza. Eta nik zalantzarik ez daukat horre marka horiek asko ordaindu zutela hor egoteagatik. Eta tristea da. Bolalak ere pagatu zuen Gabon Zaharretan ETV-en agertzeagatik. Nok? La Bolala. Bai. Dana. Hori dala,
Hala, hori da, bizi dugun mundua, kapitala. Kapitalaren logika. Orduan, edo sartzen gara logika horretan, eta itortzen gara, olatu da guan jaskuzan handiago da, edo saiatzen gara gure erreketan ibiltzen. Hori bakoitzak aukeratzen du. Baina beti guaz, zenbakitara. Zenbakitara bagoaz, galtzaile handiako gara beti. Edo egiten ditugu gure bideoak, eta porrotxean ditzen gaitu, eta bolo bat egiten ditugu, eta irakarleak eskertzen dute, eta jako barrekondorekin baskatekin posten gara, edo bestela, ambizio, kapitalaren ambizio horrek, garamartza txiki izatera, txikiago, txikitu ingo gaitu. Kapitalak ingo gaitu txikitu. Bez? Unikure hori, eta euskeraz, diru asko moitzen da, Euskal Herrian daukagu euskerazko telebista bat, kultura zailaren presupuestoan erdi hartu duena. Mila langile dituena, ez euskera erdalde, baina mila langile ditu. Zor, badago ere, segun zertarako badago, baina nik uste dut, hemen gabiltzen nok, eta dara bergun gaia, dara gehiago zer egin hobetzeko, zer egin gehiago izateko, zer egin gehiagotan, eta hori bat, egiten dugun hori hobea izan da, nik hori behin da behar azpimarratuko dut. Zer bestela, tendentzia globala beti da bestea. Kapitala, arrakasta, fama, dirua, Bueno, baina esponsorizazioa onartzen dugu arlo askotan, ez da, ba, telebista. Ez esponsorizatzen da, esparragoekin. Bai, baina esango hori da, ez da, marka tira, ez da. Ciudadanok edaten dugu eta jaten dugu eta... Hori da, azkenean. Eta nik horren kontra ez dugu, ez zer. Bai, baina horbe marka bat dago, ez da, azkenean, hori da, ez? Baina, baina, hori. Eskatzen zeguna da, prostituitzea. Marka bat duzuke, eta marka batek izango dizu azkenean, oie, pero por qué no nos permite castellano, si somos más? Ya. Yo también estoy a favor de euskera, ¿eh? Yo siempre, joder, con los hijos, ¡buah! ¡Más! Mallorcako beste gazte hori, ez dakit ezautuko zuen, hostia pilote. Mikel, ez dakit, esan tipo bat, beha Mallorcakoa da, eta Mallorquinez, Katalanez egite zutiun bideoak, eta oso famatu gintzan, handala urte bete bateo. Bai, para, torte, bai. Eta, momentu bat egitzen izan tipoa gaztelera azizala bideoak egiten, jende gehiagorek dena iristeko, eta bisitak erabat jeitsi zitzaizkion. Hori de kasualia da... Gu baino batzea bat betu, baina hortzan, zestoan, Linton Town izaneko dutak, beste euskeraz eta kitxo kanta zeukan, eta dro multinazionala fitxatu zuen, asistiren elebidun egiten, eta gaur egun ez da asistitzen Linton Town dut. Gure hostia, ez da, jendea, bege, gauza horrek usain ditzen ditu eda, eta ez da, ze ustepa. Zestuan bat, erderaz kantatzen duten, da arrakazta asko. Grises. Eta beste bat ere dago, eta boi. Baina Pablo eman gabe, hasieratik, eta baina euskeraz hasiera kantatzen, kantu batzuk, eta koherentziagoa da, erderatik etortze euskerara, euskeratik arrakazta ere gaitia bai. Bai, ados nago. Ni alanda guztire, teknologi irakapena, eta komentagurren duke, teknologia berrietaz, badagoela, adibidez, YouTubek aspiratzi egiten dauz, ondino gazteleraz, baina euskeraz, helduko da. Urte batzu behar dut, aspiratziak zuzenean egon modire, YouTubeen bidez. Gaur egun hori badekogu, Elhuyarren itzuligaz, badekogu aukera hori, aspiratzeko bideoak zuzenean. Hori helduko da YouTubera, helduko da euskeraz berdain eta jarraian gazteleraz, edo frantzesera, edo inglesera, azpitituloak eukiteko aukera, urte batzu barro ikusiko dugu. Orduan lotza barik, enberro dugu euskera, eta hori euskaratik zabaldu dure. Bai, nik uste, azkenean, influencer hitzo horren erabilpena gehiago da, markak konturatu zirenean, pertsona batek atzetik zenbat jende mugitzen zuen, azkenean, publizitateari oso lotuta dagoen terminologia da, eta erabiltzen hasi ziren, hasieran pixka bat disimulatu zen marka bat agertzago, baina bain oso exageratua da. Eta orduan, azkenean, pertsona batek zenbat jende erakartzen duen, ba, oain da tendentzia hori aldatzen ari da, baina ba, puntu bada, segunda zenbat jende daukasun orduan eta influencer gehiago zea, ez? Baina nik uste, gure kasuan, influencerrak geha, oza, konsideratzen baldin badu, gure burua ez da
norbaitei influituko gitarra jotzea, osea, euskera, osea, betzan, ez dolako influituko bere pentsaketan, bezik eta influituko jola, edo eragingo jola, euskeraz ikusiko dula gure guk eskaintzen diogun hori. Eta azkenean gure influentzia euskera dela. Baina, ambito ezberdinetan, daukagu artea, daukagu literatura, daukagu gitarra, bideojokuak, irakaskuntza, travestien, ez dakit nola, euskera ez dakit dago, baina travestiena oso interesgarria dela, ere bai? Baina, kabida, osan esan, kabila dagoela, edo zer, oza, ez da zerbait mugatzen dena, bezik, eta danak du kabila. Orduan, gure influentzia da euskera. Euskeraz egitea, bakoitzak bere ere muan. Eta azkenean elkarrera gina dago, norbaitek euskaraz egiten baldin badu. Euskara jatorrak... Jatorra. Jatorra. Ez, euskaraz egiten baldin badu, Gabriel Amazak bideoak egiten dituenean, azpititoloak euskaraz jendeak ikusteko marrazki egintza daukagu, ez dakizera azkenean elkarrera egiten egia. Azkertan, euskara erabiltzen dugu, nahiz eta terminologia ezberdina erabilik badaude hitz komunak direnak, ez? Azkenean elkarren egin hori sortzen dugula. Horro, gure influentzia ez da guk, albidez, gamer hautsian bideojokoena, bezik eta euskara segitea eta transnazena bideojokoena egitea. Nik ez dakit du influenzerrak garen edo ez. Batez ere, influenzeritzak patxik diren moduan arlo kuantitatibo bat atzean badauka. Baina nik uste dut zalantzarik gabe hemen gauden guztiok eduki sortzaileak garela. Eta hori ere da interneteko beste kontzeptu molit bat edo berri bat. Eta hori bai nik uste dut zalantzarik gabe betetzen dugula. Baita horre, ni ezei gustatzen. Askotan, hasi nintzenean youtuberekin edo elkarrizketa bat egin didatenean, ea youtuberrean nintzela. Ni uste dut, oin esan duzula, oso agarri esan duzula. Batez behi, ni uste dut, di terminoien atzean dago gako ekonomiko bat, ez da? Ni gehiago, bai, ni naiz gehiago gustatzen zait hitza eragile bat. Eragin egiten dut eta eragile eta gainera bertoko hitz bat erabiltzea. Ni zer naiz egin dudan landarekin? Ba, eragile bat, euskararen eragile bat edo euskal musikaren eragile bat. Eta helburua da euskara eta euskal musika. Besterik gabe, ez dago ez alde ekonomikoa eta ez dago inolako marka zabaltzeko edo hori... Bai, desde logo euskararen alde egiten dozuen lana ikeragarri da, ze ez da inbeste urte... Euskara gure alde egin duena? Baita be, baina... Inoiz, adinean gora bozeno, egiten dugu galdera hori gure buruari, ez? Hemen jaio berri beharrean, kontestu honetan, eta ezagutu ditudan bizipena, egoera, kanta, bestea. Beste lekuetan jaiota, norakok izango gainateke gu. Egin, ezberdinak. Ezberdinak. Kendu momentu batez, ez? Bai, ezberdinak. Aplikazio bat, eta kendu euskera gure bizitzatik. Euskera, izkera, bestea. Eta hori bukatu da, bizita. Eta eman egin dugu, hartu egin dugu. Zaiatu gara, hartu dugun guzti horretatik apur bat ematen. Hitz bidez, kantu bidez, irudietan, marrazkietan, ideiak botatzen, jasotzen ere bai, ostia jaso, bestea. Baina, usta, nik uste dut, eta momentu nago, biziten ari gara momentu horretan, globalizazioak, okera erraten duen zenbat izkuntzak eta zarratuko zela historian, baina gu hor gaude, hor gaude, askotan lehenengo mailan, regionalean ere bai, baina maila infantilean jarretzen dugu, eta ez dugu, ez? Konparatzen duzu, aurreko belaunaldietik ona, zer irabazi dugun, eta aurreko belaunaldietikoa, denbora guztien da ari dira jaten, beraien, zer ondo egiten zuten, eta ostekoa, guza espergarren garen, baina nik esperantza, horrein nik, luzaroan arituko den izkuntza bat dela, eta izkuntza eman ditzen digula. Eta nik uste hori oso, hori, ingles batek kontzientzia hori dauka. Eta munduk izkuntza hori daukinda. Nik horre itazari zinen bitartan ari nintzen pentsatzen. Ni estatu batuetan, Amerikako estatu batuetan bizi izan naiz. Eta horko gizartea dira elebakarrak,
gainera kultura guretzat ere oso nola esan, nazioarteko ikuspuntu bat, edo beraien kultura nazioartekoa bihurtu dena, eta ni euskaldun bezala nola sentitu nintzen hor, natorrela, hiru hizkuntz hitz egiten, ia lau, eta beraiekin talka oso handia da. Guk gaitasun batzuk ditugulako eta perspektiba daukagulako beraiek ez dutena. Eta ari gara hitz egiten Amerikako estatu batua dela, herrialde oso handia eta populazio ikaragarriaren. Eta oso desberdinak dira. Eta niretzat adibidez euskalduna naizela esaten diedanean ez dute oso ondo ulertzen. Hola, nolako erregio txiki batetik natorren zergatik hitz egiten dudan eta niretzat naturala da. Niretzat ez dela naturala da hizkuntza bakar bat hitz egitea, ez da? Ordan ikusten dut zorte handia daukagula euskaldunak izateagatik. Baina irakat anedota bat, ze izan deitu ziaten LGTB-ko mugimendu osoa munduan zera, zabatzen ari da, eta etorri zian, Brasilgo LGTB-ko hango zuzendaria edo jabe, etorri zian Bilbora, ez dakit zenbat erritik, hori ikustea Bilbo, nola zegoen egoera hemen, eta egin zuten afari bat, eta zantziaten egin gero, haiet bukatuz gero, eta zer egiteko. Eta niaz nintzen ingeles ez hitz egiten, eta, bueno, hello, how are you, what you want? Eta bat zegoen ingeles da. Eta gero jazkenan ikusten nuen oso aurpegi txarra zeukala, eta zan nire, what do you think about my English? Eta, fucking hell. Osa, orduan, zirin haiek daukaten buruan, haien hizkuntza bakarra dala, eta guk nik uste, bai berak ez duten duena, eskosa zabalagoa daukago, eta nik uste hori oso polita eta garrantzitsua da. Orduan, egin behar dugu hori, euskaraz erritu egin behar garela eta zabaldu, eta aldi berean be bai, arabe eta arra, eta etortzen baldin badia beste aldeko pertsona, bai, beraien hizkuntzak jakitea da, edo bintzat hor dago bera jakitea da, eta nik uste adituko garela askoz mentalidade zabalago batekin. Ez ni lehen hasi naz esaten, ba, hori, ba, kasurako, ba, Euskal Unibertsitatea hasi zanean, eta, bueno, ba, ja, edadean gora goazenok ezagutu duguna, orduan horren kontra egozanek esaten eben, ba, zientzia ezin dala euskeraz azaldu, ez da? Bueno, ba, hori demostratu da, ez da laholan, eta zuek egiten dozuen lanak, ipinten dago euskera, beste edozein hizkuntzaren mailan, horretik dinot, zuen ekarpena oso importantea dala, presentzia hori bermatzen dalako, beste edozein hizkuntzaren moduan, da ganea kalidadeko produktuakaz eta kalidadeko gauzakaz, ez da? Eta hori da, guztiz eskertzekoa eta nik uste dut balio handi-handikoa dala, ba, literatura da moduen, irakaskuntza da moduen, eta beste edozein ingenieritzat dire moduen, danateko bere balio, baina kasu honetan bebai, ez da? Eta hori, ba, uste dut, puntu bat dala oso importantea. Nik beste gai bat atara gure dut, eta da, gazteak eta euskera, ez da? Ba, hor gabiz, gazteak euskeraz egiten da ben, ez da ben, gehiago egin dagien, ba, eurek erabiltzen da bezan esparruak, eurek erabiltzen da bezan tresnak, hemen esan dozu, ez da, ba, hor zuen arloan eta hor dago saladanak, eta ze importantea dan, gazteak euskera egin dagien, referenteak, erreferenteak baitatu dira, ez da, erreferenteak eukidagi esan, zesarritan euren erreferenteak dira, edo kantariak, edo aktoreak, edo youtuberrak, edo bai, edo sareko lan sarean arrakasta. Zetan esan ipes, eh? Zetan esan ipes. Konkiz, kasi ja futbola baino gehau. Osea, hori Holanda. Eta bai bat izan jala, eta telebista dena. Badeko... Bai. Hori beste. Lehen apuntu hori zete bat ikizketan azteko, esan, haipatu dugun gai batekin lotuta, baina pentsa dugu, no, betoz gara sartuko dut, eta liko jepeste mai inguru bat egiteko baina. Bai. Dana dago lotuta azkenean, baina ze azken baten hori da beste kanal bat, eta, bueno, baina hori. Baina premisa jartzen baduzu kulturan eta hizkuntzan edo kantitatean. Eta kasu honetan, kulturako presupuestotik
sortzen den telebista publiko batek audientzian jarri du helburua. Hori da. Eta orduan, gu hemen esaten ari garen guztia, hemen di, ikusi eta nahi dela, hango bulegoetan, ez du importa. Yeah. Baina importantena da, zen batek ikusten duen. Media bat ateratzeko, justifikatzeko, beste urte batez, beste presupuesto bat egiteko. Eta gero, ETB bat txikiari, eta ETB batek nahi duenean serie bat egin, serieko zuzendariak eskatu behar dut kamari, kamara, beste, mesedez, hiru astetan garatu behar ditugu, lau kapitulu, ordu batekoa, bada, lau pelikula egin ziren ondarroan, hilabete bat baino gutxegoen, eta abuztuan, pandemia garaian. Lau, ordu. Errodatu, Euskal Ozen bat. Eta gara, arrakazta egitu, eta nahi dugu berri egitea, guk nahi dugu ondarra guak egitea. Berai egizan dute, datu esan zuten, argia zaria jasotea, datu helen egun. Baina guk egin dugu, baina baldin zonetan. Bakizu, konkizan, kapitulo batek, ze presupuesto dukan? Ez ez daki nahi. ETV bat osu bat, erdi egolako bat, ez? Zerot, baina hortak egiten behar dugu, eh? Hori da gure gaia, hori ere. Bara, kulturako presupuestotik, egiten da, erdera zuen telebista bateko programa arrakastatu bat. Horda, gu egon daitezke gure borondaten dena bat, bideoak ingotzen, kantak egiten, tuitxak, besteak, eta gizek, baina gero, erabakitzen den lekuetan, erabakitzen da, euskerazko sorkuntza, eta euskerazko esamoldea, eta euskerazko matxismo bat bultzatzea. Eta hori da gure herria, momentu honetan. Hori ere. Eta gure semea daren erreferentziak, hori dira. Eta jakinik semea dabak, eta adin txikikoak ikusten dutela, ordutegi astute aurreratzen. Yeah. Gero eta belan dago, eta orduan horrek dauzka ondorioa. Biharamunean, la institutora, zelan doazen, zelogura, eta ze kontu. Baina horretaz hori ez diogu erreparatzen. Eta askotan tabu dira gai horiek. Baina guk, euskerazko sorkuntzaz hitz egin behar dugu, euskerari ze karpen egin nahi dugu, ikusi behar ditugu ere, parean dauzkamun erraldoiak. Eta ez gara doki jote, baina erraldoi batu daude, errota hartu dauzketan, eta horretan horiek gure diruarekin mugitzen dira. Eta guk, kontinentea gara. Nik aurreko bat edo izan behar dela. Twitteren. Eta referentziak erratzen. Zer, konkizeko badira influentzia da. Eta oiazkoak montatzea gatik azte azken ere dut. Oiazkoak montatzea gatik kobratu izan dutea da duazen. Eta honek kobratu izan dutea da duazen. Ulertzea. Nik egin un aurreko. Kosta biata ulertzea oiazkoak. El pollo. Bai. Bai. Lumagorria, esaten dugu, lumagorria. Esaten dugu, azteko ez daukadala igual tema hauetatik eta ez dakit asko, baina iritzen zait, telebista publiko edo semipubliko baten momentutik programa bat egitea argi eta garbi urteak joan ala zenbat eta jende gehiago erakarri nahi duena, ze ja, ez dakit ez haute zuen La Sextako nola da, zapeando programa, arratsaldetan egoten da La Sextan. Ba, aurreko urtean ja konkisen irudiak botatzen zituzten, konkis jarraitzen zuten espainiar telebista baten. Horrek ematen diona da, ba, oraindik eta zabalkuntza handiagoa. Latinoamerikan ere ikus daiteke, azkenean gaztelera ez delako. Orduan, gero eta diru gehiago metatzen ari dira, baina diru hori nora doa. Hori, nire galdera hori da, esaten, ez dagoen ideaik tema hauetaz, benetan, baina iritzen zait, programa ez dagoela eginda, ez euskadi edo ez euskera bultzatzeko, baizik eta dagoela eginda, ahalik eta diru gehiena metatzeko. Eta hori da, pixkat, ba ez dakit, ba, hotza guztien nagoena, ez? Gero ze gertatzen da bikoizketarekin. Ni milenia da naiz, 80an jaio nintzen, eta nire infantziako, ez dakit, oroitzapen gehienak daude lotuta bat, Dragoi Bola euskeraz ikusten, eta beste hainbat saio eta serie euskeraz ikusten. Gaur egun, ez dut ikusten hori ETV-en dagoenik. Bikoizketako langileak, euskaraz bikoizten duten langileak, oso haserre daude azken urteetan, normala egiten zaitze. Ez daukate, ez dago. Euskal Telebista, ulertu behar dugu zerbitzu publiko bat ematen duela, edo eman behar duela. Eta kontua, arazoa da, kompetentzia egin nahi dutenean beste telebista pribatuei. Mm-hmm. Eta hori da, konkizean inbertitzearen arrazoia. Kompetentzia dela, audientzia nahi dutela. Lehen influencer deskribatu dudanean, esan dut, zenbakiak, ekonomia, hori da, kasu honetan nire ustez, arrazoia.
Ez dakit hemen ezagutzen duzuen Juan Baberasategi, zinema zuzendaria, animazio zinema egiten zuena, 2017an zendu zena, nire doktorego txatezia bere filmei buruzkoa da. Eta berarekin hitz egitean, bera Ibaia elkarteko sortzaileetako bat izan zen, berarekin hitz egiten nuenean, bera oso garbia zen, eta beti errepikatzen zuen, Euskal Telebistaren eduki guztiak euskaraz izan behar zirela. Katalunian gertatzen den bezala, katalanarekin. Azken finean, zerbitzu publikoa hori delako. Ez da negozioa egitea, baizik eta gizarteari zerbait eskaintzea. Eta adibidez, gamer hauntzi algarte horret ere, esatera, zerbitzu publiko gura horrekin sortu zen. Euskara itzaki edo helburu edo biak batera izan da. Eta hor dago gakoa. Zeinen einera arte, zerbitzu publiko bat nahi dugu eta kalitatezko edukiekin. Eta guzti hori aplikatu dezakegu youtuberrei, streamerrei eta bueno, hori lehen komentatu dut. Ez delako berdina bat ikustea ala bestea, baina goi hautzaroko zera bizipen horiek ere nik uste dut ETB bateko erreferentzia galdu egin dela. ETB nire hautzaroan marrazki bizidunak eta kirolak ziren. Eta nik ez dakit orain. Orain kirolak bakarrik. Orain kirolak bakarrik. Eta gainera futbola gabe. Claro, licentziak ez dituztelako. Orduan, ez dakit ni euskarazko ikusentzunezkoen aro on edo txar batean gauden eskaintzari dagokionez. Eta gainera kontsumo motak aldatu dira, lehen dela urte batzuk ematen zuen dena nahieran izango zen laguk aukeratuko genituela, edukiak nahi genituen momentuan eta tokian ikusi, YouTube, baina orain bat batean berriro zuzenekoetara itzuli gara, Twitchen bitartez. Zergatik, ematen zuenean guztia on demand izango zenean, bat batean, egon behar gara, zera, streamer horren ordutegien, baina bueno, abantaila da, kapitulo bat galtzen baduzu ez duzula arazorik izango bere diskurtsoa jarraitzeko, ezta? Oso momentu berezian gaude ikusentzunezkoen kontsumoari dagokionez. Bai. Argi dau, bueno, aldi baten hori telebista egoan lehenengo bat, gero bi, gero asko, baina beti telebista eta orain ja ez da telebista. Ja ganera telebistetakoak gehienetan kejau egiten dira gazteak 15 eta 30 urte bitartekoak ez dago sala telebista ikusten. Bueno, el Konkiz emoten dau baietz, baina orokorrean, bueno, keja hori nahiko zabaldabil, ez da. Orduan, franja horretako, edade horretako gazteak dagoz sareetan. Beste erabateko pantalla, plataforma, irudi eta beste leio batzuetatik ikusten gauzak, ez da. Hor badagoz, horra, heltzen gara euskeragaz, euskerazko edukiak badagoz, eduki onak dagoz, jentea hor dago, gazteak hor dabiltz euskeragaz lotuta, zelan ikusten duzue gazteak eta euskera eta erabiltzea, sareen bitartez eta erabilera hori... Utsune handi bat dago. Utsune. Eta oraindik ez da aipatu mai honetan, baina TikTok ere existitzen da. Baita. Hori hendik eta gazteo batzeko. Hemengo ino guztet ez dela TikTok eukiko. Ez, ja, zara gertako. Baina, nik esperimentatzeko eta ikasteko egin nuen kontu bat, TikTok. Bai. Egia esan da, Maitane komentatu du, konsumitzeko era asko aldatzen ari da. Bai. Esan duzu bezala, gazteak telebista gero ez da gutxi edo ja ez dute ikusten, baina ez gaztea bakarrik, nire kasuan bai, bai. Nik telebista leheno bezala pelikula bat ikusi, bota bai. Bai, ez dut lagin, igual badia, bost urte. Osa, nik informazio guzti jauan interneten dakar. Osa, bera, zer hori internet, interneta juten ez eta bilatiten, trak. Ez dakiz zer dakat, hau, bale, ez dakiz zekin, tibaltak egitzen beret, deitze jo, dana hor nare bidez, ezta? Torrek, arazo bat, eta ze bat eskaintzen du, arazo bat eta erraminta bat. Arazo bat da, bari, zure inguruan gazteleraz da beste hizkuntzatik itziten duzu, ba, joera hori hartuko zula, baina baita ere erraminta bat. Euskeraz jarri erramintak, erakutzi jendeari euskerazko erramintak bat daudela, hori, zure erraminta bat erakutzen zunean, euskeraz hitz egiten eta euskeraz dagoela, zure
implizituki ari zara esaten, ah, herramienta hau euskaraz dagoela, euskaraz egingo dut, ez? Azkenean, ari zara sortzen horrelako ari bat buru barnean, hor behin, beak, ja, azten denean, adibidez, zuzeneko bat egiten, ja, pentsatuko du, ah, euskaraz egin behar dut, ez? Hor, ez dira esaten, euskaraz egin behar dezu, obligazio hori, ez? Eskoletan, adibidez, eremu, igual, euskalduna ez den eremu euskalduan, euskaraz, hor, erdi obligatu egiten ditu, hor, euskaraz egin behar dezu, ez? Hori ez da inoiz izaten honan norbaitei zerbait egitea behartzea. Ze ez da lortzen helburua. Ze, kasu leheno komentatu dena, urte pila bat euskera izan zen ilegala, eta behartzen gaztelera egitea, eta euskera zitzetik jarratzea dugu, ezta? Hortik hasita, oain kontrako egiten ari gara, ez euskera zitzein, ez zitzein gazteleraz. Ez? Nik uste torri beste ikuspuntu bat eman berkotxera gara, dala. Gazteleraz itea, badakazue, baina jakintzazu euskera ziteko ere bai erramientak badazkazula. Eta aukera eman, ez? Eta... Ez, gure influentzi maila hortan, bakoitza bere eremuan, euskarazko edukia baldin badago, errezo izango da euskaraz konsumitzea. Azkenean, sorkuntza hori, orain prozesori eramaten erara, sorkuntza hori aurrera eraman berko nuke. Azkenean, militantzia bezala, gauzak sortu euskaraz, erramientak, eusen informazio, non jasotzaileak edo jaso berdunak euskaraz izan dezan ebai. Horren, zupilaten azte zenean, ah, euskaraz ebadakat, ah, ba, irakorrik, bat euskaraz, ah, ebadakat. Eta beti esla, ba, inglesea edo jumo ginek, ez? Azkenean, sorkuntza lanak ere bai ekartzen du hori. Pizka bat, eremu didaktiko hori, obligaziozko eremu didaktiko hortatik atera, eta zure aisialdian edo zuri interesatzen zaizun gai bat, artea dela, gitarra dela, edo zein gauza literatura, eta bar, euskeraz topatzen baldin mazu, errexo ingo zu euskeraz. Baina euskeraz egote utzalatik ez, eh? Ez. Plazerra eman behar dizu. Hori da. Hora, guztu, hora, berri honua ona izan behar du. Hora, arkaizkean irakurtzen da, ez euskeraz dagoelako. Ondo idazten duelako eta zerbait transmititzen dizu. Hori da. Sakilixutek zerbait izaten digulako iraundu berroitan urte eta denek marraztu dute. Hora, ez da marrazkaleari honen azelako dut, baina zerbait adirazten digu. Eta gozatu dugu horrekin, ez? Batuta sufritu ere bai, eta sufritzen duzun hori gero, baitatzen duzu, baina, eta berdin honoa, kualitatibora, ondo egin behar ditugu gauzak. Alik eta onduan, alik eta jende gehiagorekin, gehiagotan eta gehiago, baina ondo. Izan da dira, zabalean egiten den hizkuntza bat, eta ez vertikalean. Eta nik uste dut asko daukagula egiteko. Baina era berean, horrelako elkarrekin zen, hola, gaur bi hauek berriz topo egitea leku batean, edo beste batzuk, edo beste, sortzen du, ez? Eta apenas, arraroa da, iazko martxatik honen lehenengo konversazioa da horrein dik pandemia ez dugun arteratzen, eta... Ontxe dator, ontxe dator. Atera ziren horrelako gauza honak, ez? Prestatuko ezagutu guztien, baina hemen, hauzo honetan txistuman ezagutu genuen. Hauzo honetan etorri barik, sekulako artista. Eta zizan hauzo animatzen, eta batean herri osoak jarritzuen dantzan. Eta horrelako zenbat, eta bestate koro, opera kantatzen zuela, eta bestate zen. Eta bueno, horre ere txarretik atera genuen honena. Eta nik uste dut, horre zer gogoetatu badagoela, eta gure izatean badago, eta herri zapaldu izateak hori dauka, ez? Ba, elkartasuna landu behar dionetan, elkarrekin lan egitea landu da, usola da, erekitzea, eta, bueno, nik uste, internet ere esparru hori dela, ez? Egiteko dago, eta etengabe ari da berritzen eta reinventatzen, eta gugo de, olatu horiek hartu, azkar eragin, gainean jarri, eta saiatzen ondo eramatea olatu horrek, ertzera nio, ez? Hari guztetan hori horretatik txukun ari garela. Baina ari gara, eta hau esan behar dut, intuizio pizka batekin, bapatekotasuna ondia, eta ez dago estrategia bat ere herri bezala haun nola dugu dugun. Eta nahi dut, guk hemen kontatzen ditugunak eta bakoitza berezperientzat ditugunak, nik ez ditut ikusten programa politikoetan, programetan, eta oso letra zorrunez dago, ez? Gehiago da, arrakastarena hori nahi dugu, ez? Edo gauza hundia, baina ni, ez dut ikusten adibidez, eta bost puntu aipatuko ditut, ez? Baina, edukien gainean, badago estrategia bat. Interneten ze eduki sortu, nola bultzatu eduki horiek,
Bai, nahi dugu, hau da, zuk proiektu bat aurkezten dizutenean, bakizu zer galdetzen dizuten? Bizitak. Berdin da interesantea den edo ez, bizitak. Baina igual, neurozientzietako gaiak ez dira oso arrakastatuak, baina beharko ditugu. Epidemiologia, oain arte, ezkenekin existitzen zen ere. Eta papatzen bihurtu da, edo zoologia, edo elikadura, edo... Ba, zerretarrak ez genituen behar. Baina ikusi genuenean zerretatzen zen ustea, bujanari honan genuen. Eta momentuan. Ez? Ordan hori, edukiak nik uste interesantea dira. Beste bada tresnak. Software. Ez? Eta gauza asko euskeratu ditugu. Baina euskeratu ditugu gehiak dira, voluntario euskeratu dituzten gauza. Eh? Gero bai, sortu da itzultzailea, itzultzaileen neuronala, eta sekulako hor bikontea, txiperuian, ba, jende oso ona dago, eta gau, eta ige mundu horretan, hau behar da, eh? Eta nik uste dut, tresnen munduan, gainera, software librearen aldeko autua hartu beharko litzatekela, ba, bai lokalizateko, bai internazionalizateko, aukera gehien ematen dituzten da, ez? Bai garatzeko eta bai edukietan, ba, licentzia librea, ba, Wikipedia bezala. Gero, tresnak sortu, edukia sortu, baina, klar, garritu behar bitzeriak. Hori ikusi, entzun, jarraitu, erabili, maneatu, garatu, zer erabiltzaileak garatzaileak edo dira. Orduan, horretarako ere behar da. Eta orduan hor da, erabiltzaileen kapatan bat izango da gazteak. Nola bilakatu gazteak tresna hauen eta eduki hauen erabiltzaile. Baina era berean behar da ere sortzen da bilen jendeari ikusgarritasuna ematea, bizibilitatea. Baina ikuste dut hor, lan bat azken urteetan eginda, eta horregatik, azte honetan bertan, bat txin mafiarena, edo bai sakri izutenak, ematen duela ditzera, da ikusgarritasuna lortzeko, badauzkagula ja gure moduak euskaraz. Eta gero behar dena da, eta hemen behin baino gehiago agertu den ditza da, komunitatea. Horrek lagunduko gaituela, ba, beste guztiak eraginkor izateaz. Eta igual, komunitate hori, puntueus horrek batzen du bere baiten, ez hori da, nolabait, euskeraz, euskal kulturatik, euskal ekonomia hortan, eskala lokalean, mugitzen den guztiaren aterkia. Eta behin bat duena, aterkia buelta eman, eta bihurtu da dira satelite bat. Nik galdera bat dekor eta proposan. Bai. Galdera da, bueno, ya urte txudara guz Euskal Telebistaz, ni apurren buelta behin gunaz, nahiko larrituta daude Euskal Telebistaz. Jakin gure egon nuke, gizarte modure, ia sortu zanean Euskal Telebista, ia berroin uste dute pasatu dela, ia beti badiren elburuak, bai? Sortu zan elburu batzukaz, da, bueno, nik ikaslei azterketa epitzen dut zati, eta, bueno, ba, nota bat dago, da, gustatuko jaten gizarte modure, eta bero politikoa egin bebe, abetzea, notaren bat emon, edo, honen inguruan berbain, eta ez bakarri politik, baizik eta gizarte mundun dut. Eta bigarrena, ba, badau sarla batzuk gizartean, ba, derrigorrez euskaraz jakin beharko duguna, eta nik uste tortik joan beharko dut. Oda, jakin beharko dugu, hezkuntzan, iaia, EAM entzat, iaia ikasle gehienak, momentu honetan instituan, B eredurik ez dago. Tana datoz, ja, denengo BH-etik, B ereduen. Bale, pues, horrek arratzaldetan matematika edo teknologia edo fisika, kimika, biologia ikasterakoan badeki materiala errepasatzeko, birpasatzeko euskeraz? Badago? Ze joan behar dire, Unikos, gazteleraz dagoen webgunera horre klase partikularrak duain jasotzeko? Zergatik, da, da, proposamena, zergatik ez Euskal Telebistak sortu kanal bat, ez daukana zertan egon behar ETB-en, baina bai EITB-en webgunean. Eta hor, arratzaldero ikasleak sartu dut. Baitirek ez, ikusteko eta kontsumitzeko, bai? Horlako ideia batzu. Hau da, derrigorrezko leku batzu badagoz euskera jakin behar denak. Aprobetsatu eta egu zan horrek erak. Hori zaguntzatek zerbitzu publikoaren baitako bai, zerbait. Da. Baina ez dakidana da, ia ETB edo ITB-ren barnean kokatu daiteke. Ikusentzunezkoak badira, imaginatzen dut baietz, baina bestela, bueno, pandemia garaian Euskal Telebistak egin zituen. Bai, eta zer dut egin zituen, umeak eskola zeuden ean. Oda, hori gazitzen, berandu, beti berandu. Oda, gure lema da, tiar eta berandu, baina nahi tarde, tiar eta berandu da gure lema, eta egin zuen, justu, umeak hasi ziren eskolara. Eta bilgun edo jarri zuten. Zaten gau zer da?
Hau zer da? Egin zuten, eta arrakazta hori egizuen, gimnasiaetan, nagusietan, zurin ezian egin magozen horretan, baina, claro, nik telebiztaren gan, nik telebizta putxu bat ezagutu du barrutik, eta mila langile dauzka, eta horientzako, horiek gobernatzen nahiko lan duka. Zestuen baten, zestuen baten. Ja, horren beste hasi da barkorik, oda, datu bat eman derren. Euskal Telebistak aurrekontua duka La Sextak baino gehiago, eh? Ez du ematen, ematen du La Sexta, zei aldi zandiago dela. Ba, personal gutxeago duka La Sexta, eta aurrekontua pareko. Itana Ferrera zeke egiten du, normala, eh? Hombre, La Sexta, hombre, esan, kontuatuko, dagoenean zenba dagoen, eh? Euskal Telebistak baditu plan estrategikoak. Ez dakitana da, zein gehiara arte gero baloratzen dituzten, eta kritikoki baloratzen dituzten edo dana positiboa da egiten duten ari gertatu daitekela bat. Ba, ezken lehen zu, Juanpa ikatu duzu, bai. Juanpa urte luzetan ezagutu nuen, eta Juanpa lortu zuen gauza handi bat izan zen, hausietara eramango zituela esan ez, bai. Ibaiako endakala zen ez, bai. Etebek legez, Euskal Herrian ekoizten diren pelikuletan parte hartu da zuen bai. Legez. Bai. Eta zuen egiten. Zuen egin urte luzeetan, eta euskarazko eta hemengo ikusten zuen euskietan ez zuen inbertitzen. Eta berez, legez, zati bat inbertitzen. Eta, hazi da, baketara ezin edako joan hazi da, eta horrek horregatik, horreko amabietan horretan, horren beste labur metrai eta luze metrai euskarazko ere ematen dituzte. Ba, ja hazi dela inbertitzen, eta inbertzio horren trukean emisioa egon behar delako. Baina berez, ez zeukaten horretarako asmurik. Zetak, oda, Fermin Muguruzak produkzio gehiago egin ditu Al Jazeera, Euskal Telebistan baino. Euskal Telebistan, Euskal Telebistan nahi duegin seriak egin dituen bezala. Basaurik espetxeena, Altzazu, Ondarra, nahi zuen egin, edo behintzat zuzendariak, basuen asmo bat, Sarriren fugaren egiteko, oso goza cinematografiko potentearako. Fuga hori antolatu zuena idazlea da, proposatu zuen, joder, ba, pelikula hori egiteko Fermin Muguruza bizatekela beste sarri kanten duen, eta zelan zirten ezer. Oza, Fermin Muguruza, zara dut, badela nor, gure kultura, zer, ikusentun eskuetan, hori ere gure herria da, eh? Ezin ikustia, konfiantza eza, nire eta nirea bakarrik, txekoak, Europar Batasunaren ikusentzunezko legearen arabera telebistek euneko bosta inbertitu behar dute tokiko lan independenteetan. Hau da, ez Euskal Telebistak kasu honetan berarentzat ekoiztutako programetan, adibidez, konkiz. Juanbak egiten zuen kritika bat zen, Eusko Jaurlaritzak derrigorrez inbertitzen zuela zinema, baina gero film horiek ez zituela emititzen. Eta bera adibidez, Tormezko Itxumutila filmea zuzenean TV movie bezala ekoiztu zuen. Horrek esan nahi du, ekoizpena bukatu bezain laster, berak fitxategi bat edo DVD bat daukala eta telebistari ematen diola eta esan, venga, emititzeko prer daukazu. Eta berak jaso zituela, hor geratu zela, kaxoi batean sartuta, eta urte egon zela hor, ba emititu zuten arte. Eta esate baterako animazioa dela nire espezialitatea, zenbat animazio telesail ekoiztu dira azken urte hauetan Euskal Telebistan emititzeko, euskaraz sortutakoak, euskaraz bikoiztutakoak. Ba, nik uste dut zero. Oso gutxi, nik uste dut azkena izatezela Joko eta Lagunak. Black is Beltza. Eta hori Joko eta Lagunak baino pixka hau... Eta gero ez euskaraz, baina bi euskaldunek Another Day of Life, karakifiltzena, baina Poloniako gobernuak, baina izugarrik egia da, ez da dokumental bat, ez da pelikula bat bere oso, pelikula bat bada, baina ez da luzemetre bat, animazioa da eta dokumentalik dioka, baina kostatu zen, Black is Beltza igual, ama ostadiz gehiago, okizuen, ekoizpena. Eta hori uste dut, egunen batean guizaldean bota zutela, eh? Hori, ez da gindu. Ni lehunean egon nintzen,
soka putxizki zalean az. Eta lehunean egon nintzen, eriotzaren urte horrena zan, eta topatzen, eta euskaldunek badako gauza oso potente bat, eliburutegia. Pandemian bai eukiduko erakara bat, eta eliburutegia dauka zineman atala eta filminen sukursal bat izatea hor badago, baina adibidez euskarazko azpititulak ez daude, baina Another Life or Life-en euskarazko azpitituluak egongo dira eta ben. Baina ez dago logika hori, distribuzioarena, ba, internetek daukaren logika hori, YouTube, bestea, nik eman, artxibo jarri, artxibo RTF ez da izan, ez dago, eta orduan, pelikula hori, bina parrek egin dutena, universal, historia universal bat dena, euskeraz, ikusi daiteken engelez, ikusi daiteken espainoz, egon ziteken ere azpititulatu da euskeraz, ez? Nik esango nuke film horrek euskarazko bikoizketa daukala, eh? Bikoizketa ere? Bai, nik ikusi hori esango nuke baiet. Nik nuen ikusi, goizalde hortan nuen ikusi. Estrenuan egon nintzen eta gero, astean ikusi, pasan horreko astean ikusi nuen, eta pelikula eder bat da, eta zemeek ikusi duten da flipatu egin zuten. Bai, adibidez... Eta da, ez da ere, ba, tiroak daude, baina ez da beste modu, baina oso pelikula edarra da, edo Blackies beltza bera, nik uste, gauz horien, ez da, gehiago zabaldu beharko lindatikela, musika, akzioa, ez da, gizer... Euskal Animazio Zinemarekin gertatzen den gauza bat da, bai, normalean, kalkuloa egin nuen, uste dut egin diren filmetako eguneko laro gehia edo, bai Eusko Jaurlaritzaren, bai Euskal Telebistaren babesa daukatela. Eta horretarako baldintza oso garrantzitsu bat da euskarazko bertsio bat izatea. Orduan horregatik diot seguruenik izango duela euskarazko bikoizketa. Eta Euskal Zinema, Euskal Animazio Zinema, euskalduna da. Euskalduna da. Bai, ona, bai jatorriz, bai ekoizpenagatik, eta nahiz eta ekoizpenagian euskaraz ez garatu, euskarazko bertsioak daude. Eta gainera azken urte hauetan animazioa beti aurrentzako pentsatu dela, eta euskal animazioa ehuneko laurogeita hamabosta aurrentzako da, baina badaude ere helduentzako, adibidez Another Day of Life, ere daukagu Blackies beltza, eta uste dut baten bat, gartxota adibidez ez da oso aurrentzako, baina bueno, oraindik daukalako muga bat, eta bueno, ez que nire gai fetitxea da. Bueno, nik uste dut... Gek guztia dira bertzina, eh? Bai, bai. Nik uste madia zuen, nahiko bai. Nik gogoeta azkar bat egin... Bai, parkatu, bai, amaitzen joango gara eta ia hori, esan beateko gelditu jatzuena, ia bota orain ja zarratzen joateko. Nire itzaldiaren zatia hemen amaituko dut, esan nahi duena da, baina ETV eta EITV-ren gai atera dela, eta adibidez bainatek esan duak bere esparruan gustatuko litzaio gara eta, ba, nik hemen digein behar dut gogo eta orokor bat edo kritika bat edo nahi duzuen bezala Euskadi Gazteari, edo gaur gaztea bakarrik da, azkenan musikari bezala gertutik ukitzen hau gauza badalako, iruditzen zaidalako ba oso internazionalizatuta dagoela, badaukazula euskerazko edukia, baina azkenean 40 principales batek egiten un lana egiten dula, ba, lehen konkisekin aipatzen genuen gauza berdinagatik, ba, nahi dutelako jendea erakarri eta jendea Euskadi Gaztea entzuten neuki. Alde batetik oso ondo dago, ze musika internazional hori, baina euskararekin lotuta entzuten ari zea, baina entzuten diren euskal taldeak dira bost, zifra bat esateagatik, eta dira bost. Eta gero nik zuzenekotan adibidez, behin etorri zei tipo bat idazten, ba, begira grupo hau, ez dakize nik talde honetan jotzet, eta dira talde oso onak, baina estilistikoki gazteatik kanpo daudenak. Orduan nik hemendik nire proposamena edo askotan esan nahi dudan gauza bada, zergatik ez egin programa bat gaztean musika internazionalarentzako eta beste arlo guztietan euskal taldeei eman espazioa. Euskal talde txikiak asko daude eta oso onak daude. Estilo guztietan jazza, punka, metala, eske danetik daukagu eta ez daukate salto egiteko aukerarik. Nik hori hemen hor utziko nuke nire gogoeta oso ondo, eskerrik asko. Besterik, nire hori dozuenak, edo? Nei adibidez musika, oza, gaztan ikitzen diate nire musika, ailegatzen danean ez gara hori hori. Eta nire izan diate, bueno, badago travestia euskal, euskal egiten duna, nire dituko diogu eta ipiriko diogu abestien bat, baina
Gero orokorrean, batxutan bai esaten diate abesti den bat ipintzen diatela, baina bai, orokorrean zuk esaten duzuna, ia da, oza, beti entzuten duzu eta hau, oza, eta gaztelaniaz, eta regetoia, eta betikoa gogo, eta nik behintzat bakarrik ditzen diate horretarako. Nik adibidez nire arroan, bai dagoela horrein zebertan Andoni Mutiloa, mutila, egiten duna berak ikuskizu bat travesti bezala berai, dago iu, ezker, gea, vamos, oso mutzi. Eta Iruña badago mutil bat oso gaztea, Albina Stardos, eta bera euskalduna da, eta ni hauekin mesez egin euskeraz. Eta nik uste dut zaitu egin bergala, nire arroan nahiko zaila da, baina ni hor nabil, behintzat euskeraz egiten, eta ahalik eta ginen egiten, eta jendeen erigurukoa, berai, zaiatzea gauzak egiten, orduan, no? Bai, berak ez daten duna, bai, izan behar dara, egon behar dara kalitatea, egon behar dara hor da egiten, eta hori. Eta hori gazteik ez, nire oso gauza onak jaso egin ditute euskeraz egitea gaitik, eta jarraituko du gara, oza, hasiera batetan egin nuenean lengua bestia izan zen esnekiagoko ditut, eta funa frikada, baina, bueno, baina horre, bat bentsat horre agertu egin nintzen ni eta jarraituko ditut gauzak egiten. Eta gure arloan bentsat zaitzea, alik eta egin euskera zaiten eta hori da dituzet. Nei. Besterik? Nikola Gogeta bezala bukatzeko oso interesgarria izate izan da ikustea, ez? Sorkuntza aldetikan ikuspuntu ezberdinak eta bidana, eta bai, ematen dut emar ostin, kejatzen bezala egala, ez? Euskera eta... Euskera, euskera. Bai. Ez, hori oso euskaluna de kejatzen eta bidana, bai. Ez, baina nire zan, zaiga kejatzen bai bidea, esan dugu, patxi, bidea daukagula horretik, baina nik beti pentsatzen dut, eta atzatik dago egin dutako bidea, ez dugu sekulatza behiratuko, gure aurretik egin duten lan guztia, onaino ekarri gaitu, eta hor nik beti pentsatzen dut. Gure ganaino, oza, gure puntua, guantxe bertan gauden gizarte honetan, gure Aiton Amonek egindako lanagatik balima da, hemen guk egiten duen lanagatikan noraino iritsiko dira, ez? Eta, karo, gotutan izan da, gero ez da euskara gehiago sortzen, oza, sortzen dela, bai produktua, bai jendere jago euskara ditzen dutela, egintxeko da puntu bat, izango dena, gure, ohentxe bertan gure ikuspuntu etere hori iritsiko dena, ez? Eta behiek horre hongo dirat, atzera behiek iratuko, eta jote, jode, hau egin zutela lana, gu hemen dena, eh? Hor, nire ustez, hori da, azkenean, lehen esan da, militantzia hori horrek egatzen da, atzeko lana eskertu eta guri urren guai eman. Uh-huh. Baina ikustez, hemen gaur hemen gaudenak, ba, lan hori eta dut, azken, erabatea dugu ez. Oso ondo, positiba. Eta gazteria, ateirekitzea. Badago de asko, idei, ideia oso honekin, eta hor daude, positibatek esan duen bezala. Uh-huh. Falta da, nik uste, hor falta dela zerbait. Bai. Gaur egun, segur adibidez, balena aipatu dezuna, ez, Grises taldea, agian, bere musika nahiko komertziala egiten dutela esango genuke, baina igual ikusiko balute ba, joe, ba, gaztean badagoela euskerazko talde guztiei kriston bomboa baten din zeo zer, igual euskeraz egingo lukete, ez dakit. Gare batean kontatu zen hori, Ez ara ausenkiren inguruan egon ziren, ez ara ausenki, peren muruzan eta kontatu zuten ikustetxea, eta hor, euskerazko taldea bultzateko sortu zen, eta nik badakit, erderaz bizitzinen asko, euskeraren autua egin zutela, eta gero furgonetan eta talde ekide bezala erdera bizi ziren, baina horrek eman zion prestigio bat hizkuntzari, eta dikutu, rockak bere marginalidadetik eta bere giro horretatik, ilun eta zikin horretatik ere, eman diola prestigio bat, ez? Eta atera du da euskera, bere mugetatik kanpo ere oso modu arrakastatuan eta esanguratuan. Ez horren beste zenbat mila lagunen aurrean jo dute, ze hor paradigma berri txarrez da, ez? Bira berean jo zuten gure milaka aurrean eta lagun baten aurrean, ez? Baina horrek ere ze indar zeukan, indar komunikatibua, ez? Eta ze koherentzia, nahiz eta bat egon jo eta dena eman, ez? Eta bueno, hor bada, holako gertaerak baditu gure historia honek, ez? Historia labur edo luze. Baina gertatzen ari eta sorkuntza inguruan horako gauza oso ederra daude. Baina nik uste dut, hori, inoiz baino gehiago argitaratzen dela, sortzen dela, nik Spotify urteko datuak ematen ditu benean,
hainbat musikari jarri zituzten beraienak, eta dut, pozik egoteko zifrak zirela. Konsumo joerak aldatu dira, baina, bueno, gaur, gabik eman dituenak ere ikaragarriak dira, baina hor dago, atzean dagoen lan kostiente, irakasle mordo batek egiten duena, eduki horiek eredu barritzen daitezen, zabaltzeko, eta dut, bueno, asko dagoela egiteko, baina, joe, lanabezak ere baditugula eskula eta bueno. Nola bide ondean guazela. Falta da nire ustez hori, ba, lehen aipatzen nuena, ba, lan, hainbeste lan egin duen jende horri, ba, ematea aukera. Eta, ba, black metala egin, edo reggaetoia egin, edo dena alakoa egin, ba, euskaraz egiten badu, ba, Euskal Irrati Telebista neuki dezala tartetxo hori. Ba, uste dut momentu ontan ez daukal. Oso, no? Tuitxe. Etorkizuna da. Jasuzteria. Oso ondo. Bueno, ba, ez dakit ja zazpirat dira, ez dakit luzatu geinke, ez dugu pandemia azkenean aitatu. Eta, bueno, edo zen kasutan ni, bueno, zuk egin duzun laburpenagaz geratuko naz, eskertu egin behar dugula orain arte egindako guztiaz, ez da makala, eta zehose gaiti gagoz hemen. Eta aurrera begira, ba, ekin egin behar dutzagula, dagozan bitartekoakaz, ez da ganera, honen sareetan eta ba, behin da plataforma hau, behin da bestea, bueno, danetan egon behar da, edo apur bat eguneratzen nahiko neke izaten dugu. Eta gero hemen ikusi da sortzaileen ekarpena handia dela, zera, sareetan eta akaso zuk uste dut aitatu dozula beste profesional arlo batzuk falta direla, edo horren presentzia gehiago beharko litzatekela, ba, bai eskolara begire eta bai profesional modura, baina, bueno, akaso etorriko da hori be, espero daigun, etorriko dala, noz eta erabatera edo bestera. Eta, bueno, banik beste barik, eskerrik asko dan hori, pilo bat ikasi dut, eta horregaz, noa, eta pentsetan dut oso aberazgarria izan dela, ba, alkar ezagutzeko batetik, eta gero bestetik. Alkarregaz hau momentu hau konpartitzeko.